Nagore, prest? Bueno, atxaldeon guztioi. 6:30 pasa direnez eta guztio gure postuetan jarrita gaudenez hasiera emango diogu 2021ko abenduaren 15ko ohiko udal batzarrari. Gai orden luzea daukagu eta lehendabiziko gaia 2021ko azaroaren 30ean eginiko ohiko osoko bilkurari dagokion bideoakta onartzea da. Egoki joz gero, ez dakit aurreko aktaren inguruan zerbait daukagun esateko. Ez, ontzat emango dugu akta beraz. Bigarren puntua ondorengo ebazpenen berri ematea da, alkatetzarenak eta zinegotzi ordezkarienak. 2009 garren zenbakitik, 3174 garren zenbakira, biak barne, eta tokiko gobernu batzordearenak. Honen inguruan, zerbait esateko? Hirugarren puntura goaz beraz. Hirugarren puntua ere berri ematekoa da. Alkatearen 2021/3069 zenbakidun dekretua, azaroaren 23koa, badala partzuergoan errenteriako udalaren ordezkari titularra eta ordezkoaren izendapena. Honen inguruan, inork zerbait esan nahi du? Aurrera beraz. Eta hurrengo puntua, hainbat sindikatu eta gizarte erakundek aurkeztutako mozioa da, EH Bildu Orereta Errenteriak eta Elkarrekin Errenteriak sinatuta, Astigarraga Lezo abiadura handiko merkantziatako tartearen espedientea geldiarazteko eskaerari dagokiona. Hemen, ez dakite mozio aurkeztu duen ordezkaritzarik hemen dagoen eta aurkeztu nahi duzuen, konforme? Eskatuko dizute zure izena bizenak esateko eta ze elkarteren ordezkaritzaren eta hortik aurrera. Natali Peraz eta Oaxoaldeko atxikelen ditu talde kidea naiz. Eta aurkezten dugu ere bai eguzki eta ekologista martxan taldekoek aurkezten dugu mozio hori. Alde batetik, sekulan ezagitatu, demokratikoki ezagitatu den proiektu bat salatzeko eta eskatzeko ere udal batzarrari hori adieraztea ere ministeritzari gogoratzeko proiektu hori izan dela erabakia eta gastuak erabaki zirela jendearekin kontatu gabe, nahiz eta ikerlan asko jasan ezina zela eta beharrezkoa ez zela proiektu hori. Alde batetik hori, eta gero bestalde salatzeko hemen egingo den jasaketaren asmoa izango dela diru itzela gastatzea, esan nahi du 500 milioi 10 kilometro egiteko. Eta pentsatzen aldugu 500 milioi oaxoaldean inbertituko balire beste politika batzuetan, hemengo bizimodua eta biztanleen onurako izango litzatekeela, gehiago hori baino. Azkenean, proiektu horrek ez du zerbitzuko, ez da izango hemengo biztanleen zerbitzurako. Eta gero nahi genuen ere salatu, nahiz eta proiektua azken jasaketa hori onartua ez izan, hasi direla zundaketa batzuk egiten, ilegalak direna, eta enpresa batek, edozein enpresak egiten badu zerbait ilegala, baina genuke udalak hori akta alzatzea horren kontra eta gelditzea zundaketa ilegalea. Eta gure mozioa sostaratzen ditu hainbat elkarteak,
elkarte sozialak, sindikatak eta ingurumeneko herriko taldeak. Eskerrik asko, Natali. Konforme. Azken momentuan idazkaritzan jasoa izan da EAJ alderdiaren kontramozio bat, edo mozio alternatibo bat. Egia esan hemen ohitura da mozioak euskara hutsez sartuz gero itzultzekoa. Idazkaritzak ez du horretarako astirik eduki, guk ez daukagu eragozpenik zuek mozio aurkez dezazuen, baina edozein kasutan itzulpena aldi berekoa litzateke. Ez daukagu eragozpenik, ez dakit norbaitek baduen. Kasu horretan aurrera. Abiadura handiko trenaren azpiegitura estrategikotzat jo zuen Europak eta 1984ean eseneko goi bileran horrela izendatu zuen Europako Ekonomia Elkargoak. Euskadiko abiadura handiko trena Europako oinarrizko trenbide sare barruan zegoela adierazi zuen Europak. Beraz, proiektu hau estrategikotzat hartu zuen eta finantziazioan parte hartu du Europako Elkargoak. Europak bultzatu du azpiegitura hau gauzatzea. Horregatik, trazaketa orokor bat zehazteaz gain, finantziazioan ere parte hartu du. Azpiegitura honen oinarrian 3 helburu nabarmenduz. Lehenengoa, garapen ekonomikoa sustatzea, Europa barneko merkatua integratzea eta lurraldearen eta gizartearen kohesioa eta kohesio ekonomikoa lortzea. Euskaditik erakurketa hau partekatzen dugunez, Europarekiko lotura, harremana eta muga gainditzeko ahalegina asko egin dira. Argi dago, Europarekiko loturaren bitartez, arlo ekonomikoaren garapena sustatuko dela. Lurraldeen arteko muga gaindituz, mugikortasun orokorra eraginkorra izango dela eta nola ez ingurumen arloko adierazleak hobetzeko funtsezkoak direla trenaren sarearen ekarpenak. Europak emandako izaera estrategikoa kontuan hartuta, Eusko Jaurlaritzak 2001ko otsailaren 27an Euskadiko trenbide sarearen zatikako plana onartu zuen. Aipaturiko zatikako planak lurralde mailako trazaketa orokorraren zehaztapenak finkatu zituen, baina ondorengo garapenerako utzi zituen hiriburuetako sarrerak. Azterketa sakonak egin ondoren, Donostiatik Frantziako mugarainoko trazaketa finkatu zen eta ondorengo exekuzio proiektuak onartu egin ziren. Aipaturiko guztia kontuan hartuta, Errenteriako udalbatzak akordioa hartzen du. Transizio ekologikoko eta erronka demografikoaren ministeritzari Euskadi zeharkatzen duen abiadura handiko trenaren sarea bultzatzea eskatzea eta partida ekonomikoak ziurtatzea trenbidearen sarea ahalik eta lasterren martxan egon dadin. Abiadura handiko trena, Europa mailako oinarrizko sarea denez, Espainiako gobernuari exigitzen zaio Frantziako lotura gauzatzeko kudeaketa burutzea, eta dagokion erakundeetan trenbidea burutzeko premia adieraztea. Hirugarrena, trenbidearen sarea osotasunean gauzatzea ezinbestekoa denez, Euskadi mailan zati guztia gauzatzeko tresna guztiak erabiltzea, besteak beste Eusko Jaurlaritzari enkomiendak luzatzea. Eta laugarrena eta azkena, Espainiako gobernuari NRCPV deituriko trenbidea martxan egoteko epeak ahalik eta gehien murriztea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eli. Mozioa eta mozio alternatiboa aurkeztuta, erronda bat zabalduko dugu, alderdiek beraien posizionamenduak ager ditzaten. Bai, eskatuko dizuedana mesedez da, mikrofona hurbiltzeko, bai, ondo entzun dadin. Esta mañana comentaba con mis compañeros que no tenía intención de hacer una intervención en relación a la moción inicialmente presentada, dado que compartíamos lo que en ella se decía. Evidentemente, pues estamos a favor de lo que en ella se expresa. Evidentemente, la presentación de la moción alternativa por el PNV pues me ha hecho cambiar de planes y sí que tengo que intervenir, sobre todo por dejar constancia de aquello que no se comparte, ¿no? Y aquello que no se comparte pues es casi todo en este asunto. Está bien que el PNV hable de Europa, porque hablando de Europa podemos hablar del Tribunal de Cuentas Europeo, un organismo que precisamente no es sospechoso de ser
contrario al tren de alta velocidad. Es un organismo independiente y es un organismo que hace sus informes a través de auditorías, es decir, que se ha verificado por los auditores del tribunal aquellos informes que se elevan a carácter público. En relación a la alta velocidad, este Tribunal de Cuentas Europeo ha emitido 2 informes, uno en 2018, donde daba un palo, yo creo que considerable, al conjunto de actuaciones que en el Estado español se están desarrollando en la cuestión de la alta velocidad, y ya en relación al TAP, en esas fechas, hace 3 años, planteaba cómo en relación a 1997 su coste había aumentado en un 81%, cosa que es difícil de encontrar en cualquier otra obra pública, y no era capaz de situar un presupuesto final para el conjunto de la obra. En 2020, o sea, 2 años después de este primer informe, emitía un informe especial donde analizaba 8 megaproyectos transfronterizos de transporte, y en ellos entraba en la llamada I vasca. Y ponía una serie yo voy a destacar 6 cuestiones, se podrían señalar alguna más, pero 6 cuestiones que me parecen relevantes para señalar la falta de sentido de esta obra. En primer lugar, señalaba que el TAP era un ejemplo de planificación deficiente y señalaba su falta de transparencia, participación y debate social. En segundo lugar, expresaba que las instituciones vascas venden una demanda de servicio mayor a la real e informan de un coste menor al real. Evidentemente, por tanto, es una infraestructura que no va a ser rentable ni económica ni socialmente. Para que una infraestructura de este tipo sea rentable, el Tribunal de Cuentas Europeo estimaba que debe ser utilizada al menos por 9 millones de personas al año, y los estudios realizados por ADIF, los únicos que de momento son públicos, prevén que el tren de alta velocidad solo será utilizado, en el mejor de los casos, por 2.600.000 personas al año, es decir, una diferencia de casi 5.600.000 personas. Yo creo que es una diferencia sustancial. Y luego los auditores afirmaban que en un radio de 60 minutos no vive la cantidad de gente suficiente para poner en marcha una infraestructura como el tren de alta velocidad y que ésta sea rentable. Por tanto, no podrían asegurar en ningún momento que la infraestructura vaya a ser sostenible. ¿Eso qué quiere decir? Pues que esta infraestructura va a ser sostenida de forma permanente con fondos públicos. Y finalmente, en relación a las supuestas cantidades de emisiones a reducir para el transporte en el año 2050, informaban de que van a provocar una mayor contaminación con sus obras que las que se pretende evitar con su construcción. Finalmente, decir que yo creo que la moción del PNV reconoce de alguna forma, de forma implícita, lo siguiente, que es decir, la I vasca va a constituir una isla de alta velocidad, en primer lugar porque el tramo Gasteiz-Burgos, por lo menos que yo conozca, en estos momentos está en fase de estudio, y con Francia, las autoridades francesas han dicho que no tienen intención de ejecutar el proyecto entre Irún y Burdeos por lo menos hasta el año 2037. Con lo cual, el sinsentido de una obra de este tipo pues es evidente. Por lo tanto, lógicamente, votaremos en contra de la moción alternativa presentada por el PNV. Eskerrik asko, Ferra. EAJkoek hitz hartu nahi zuen. Kaixo, arratsaldeon, eskerrik asko berriro ere. Guk gure posizioa argi utzi dugu gure mozioan, berriro ere berrestea gure taldearentzat proiektua garrantzitsua dela, ezinbestekoa Europarekin konektatua egoteko eta gure lurraldea beste estatu mailan dauden beste lurraldeak dauzkaten aukera berdinak eduki ditzaten, ze ez dugu ezagunaztu beste lurralde batzuetan jada garatua dagoela abiadura handiko trenbide sarea, eta ez zer gehiago gehitzeko. Eskerrik asko. Bale, PSeri emango diot hitza eta berriro eskatuko dizuet mikrofonoa hurbiltzeko, ze publikoan jendea ez da entzuten ari. Bale? Orduan mesedez hurbildu mikrofonoa. Osea, mugitu dezakezue, tira dezakezue. Bueno, ya sabéis que además tengo un problema que hablo bastante bajo, entonces probablemente se me olvide durante el pleno, así que ya tengo a Iñaki aquí para darme algún toque por debajo. Bueno, en cuanto a la moción que se ha presentado, la original y la contramoción, decir que bueno, tenemos una vez más una moción sobre el tren de alta velocidad. Vamos a votar en contra de la moción original y no voy a
Voy a ser bastante breve porque creo que los posicionamientos de cada uno están bastante claros en este tema. Se debaten en donde corresponde. Creo que no es este pleno el correspondiente para hablar de ciertos temas, porque ya se debaten donde toca. No hablo de la moción original, por supuesto, porque creo que toca otros temas que sí corresponden a este ayuntamiento. Entonces sí que ahí me gustaría matizar algunas afirmaciones que realiza la moción. En primer lugar, decir que argumentar la no procedencia de la construcción de la Y vasca en base a un informe particular de unos profesores de la UPV, pues frente a los múltiples informes, planes estratégicos, declaraciones institucionales de la propia Unión Europea, de todos los estados y regiones sobre las que discurre el arco acerca de la idoneidad de la obra, creemos que es una justificación más que suficiente. El Gobierno vasco, dentro de la encomienda de gestión y construcción del ramal guipuzcoano, se encuentra en estos momentos iniciando trabajos preliminares de la redacción del proyecto constructivo de este tramo. Trabajos que consisten en sondeos de prospección para el diseño del proyecto y, adicionalmente, tienen el objetivo de aportar información medioambiental, hidrogeología, complementaria para ultimar la redacción del estudio informativo por parte del Ministerio. Se está constatando en múltiples ocasiones el entorpecimiento sistemático de los ayuntamientos gobernados por EH Bildu en dicho tramo hacia estos trabajos de geotecnia, sondeos que, amparados por el PTS ferroviario en el caso de ser ejecutados en terrenos particulares, no en vía pública, y contando con la autorización de los propietarios, pueden ser ejecutados sin necesitar licencia de obra alguna. Recordemos que son trabajos de interés general. Es preocupante, además, que se está produciendo una estigmatización de las empresas e ingenierías que están realizando estos trabajos, empresas que en alguna ocasión ya han visto ocupadas y atacadas sus oficinas. Adicionalmente, esta moción se hace, en nuestra opinión, sobre un desconocimiento del tipo y servicio que va a dar esta infraestructura, aduciendo un único uso de mercancías. Este tramo, en un futuro, tendrá un uso mixto, como toda la Y vasca, de pasajeros y mercancías, conectando desde Astigarraga la Y vasca con la terminal logística de Lezo, para las mercancías y para viajeros directamente con el futuro nuevo trazado de alta velocidad francés para aquellos trenes que no paren en Donostia. Es cierto que, dado que todavía no se tiene claro el punto de conexión en la Muga, no se está avanzando en el estudio informativo del tramo Lezo-Frontera. Pero en cualquier caso, si la conexión con el nuevo trazado francés fuera posterior a la construcción y puesta en marcha del tramo que nos ocupa, se evitaría el paso de todos los trenes de pasajeros sin parada en Donostia y de la totalidad de las mercancías por los municipios de Donostia, Pasaia, Lezo y Rentería, excepto las que tuvieran origen o destino en el puerto de Pasaia. Por tanto, como decía antes, votaremos en contra de la moción original. En cuanto a la contramoción presentada por el Grupo Nacionalistas Vascos, decir que compartimos el fondo de lo que se plantea, pero hay algunos puntos con los que no estamos del todo de acuerdo. Por ejemplo, se le exige, bueno, en toda la parte dispositiva se le exige al Gobierno de España, cosa que es curiosa, pero se le exige que materialice la conexión con Francia sin tener en cuenta que el retraso de la conexión no es responsabilidad del Gobierno de España. Y con ese y algún matiz más que podría añadir, vamos a abstenernos a la moción. Eskerrik asko, Isak, eta EH Bilduren izenean. Bai, arratsaldeon guztiori. Bueno, por nuestra parte, suscribir todo lo que se ha mencionado en relación al impacto negativo que esta mega infraestructura supondrá tanto a nivel ambiental, social como económico, que habéis presentado la moción original. Prueba de la preocupación que genera en la sociedad el proyecto del tren de alta velocidad son las diversas mociones aquí presentadas y lideradas por distintos colectivos y organizaciones sociales, como los que habéis presentado ahora una nueva moción al respecto. Quería hacer especial mención a la última moción presentada en este pleno en junio del 2020, presentada por Aina Ardura, en la que se instaba al Gobierno vasco y al Gobierno de España a ampliar las partidas presupuestarias de servicios sociales básicos, empleando para ello los fondos públicos destinados a obras y proyectos de alta velocidad. Era el comienzo de la crisis sanitaria. Tras casi 2 años de pandemia parece no verse claro cuáles son las prioridades de las personas y del planeta. La moción que hoy nos ocupa hace referencia al corredor de mercancías Astigarraga-Lezo, el cual, en caso de llevarse a cabo, tendría un impacto directo en nuestro municipio. La preocupación por los impactos negativos que supondría en el territorio, así como las serias dudas que nos genera su necesidad, motivó la presentación de unas alegaciones en agosto del año pasado
para solicitar al Ministerio que no prosiguiese con la tramitación del proyecto ni se ejecutase su construcción. En este sentido, creemos consecuente seguir haciendo lo posible desde las instituciones locales para evitar la imposición de infraestructuras de dudosa necesidad que supondrían incuantificables externalidades. Y además, a día de hoy, aún si cabe, nos parece hasta más necesario, ya lo hablamos en el pleno anterior, viendo el camino que está tomando el Gobierno vasco con el nuevo proyecto de Ley de Administración Ambiental, el cual supondrá una mayor indefensión de las entidades municipales ante este tipo de proyectos. Eta horregatik, hainbat sindikatu eta gizartez erakundeak aurkeztutako mozioa, gure taldeak alde bozkatuko du, eta implizitoki geratzen dela EAJaren mozioa aurkeztatuko mozioa kontran bozkatuko dugula. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eneko. Alderdi ezberdinen iritziak entzunda, ez dakit mozioa aurkeztu duzuenok edo publikoan zaudetenek beste zer esan nahi duzuen. Eskatuko dizut zuri ere mesedez zure burua aurkezteko eta ondoren... Ez da ondo entzuten, Ez da... Bueno, la idea de la moción que surge entre los grupos ecologistas de esta zona era fundamentalmente la de evitar que se trasladase el debate de la necesidad del tren de alta velocidad al tramo este concreto. Algo que parece que desgraciadamente no hemos podido conseguir porque las intervenciones que ha habido y sobre todo yo creo que la razón principal para presentar la moción alternativa, que no creo que no es alternativa, es otra moción, porque no habla del tramo que los agentes sociales, creo que por parte del PNV no ha habido esa discreción hacia los agentes sociales y respetar lo que ellos dicen y luego el PNV practicando su acción política presentar la moción que quiera, pero no se puede entender esto como una moción alternativa a lo que presentan los agentes sociales, ¿no? Porque el contenido, bueno, la verdad es que lo hemos escuchado ahora, no hemos tenido opción a tener en papel la moción que presenta el PNV. En alguna medida éramos interesados en este tema porque presentábamos la moción y de hecho la moción es alternativa a la nuestra y en base un poco a lo que hemos podido escuchar hemos entendido que la mayor argumentación que ha hecho el PNV sobre su moción va en relación al tren de alta velocidad en términos generales, no en el aspecto concreto que la moción esta quería intervenir y lo hemos visto así. De hecho, lo suscriben agentes sociales, sindicatos y no hablamos del tren de alta velocidad, de la red del tren de alta velocidad de la comunidad autónoma vasca, sino que hablamos del tramo Astigarraga-Lezo. Y creo que eso, bueno, se ha interpretado mal por parte, mal e interesadamente por parte de los grupos que no quieren aprobar la moción, ¿no? El hecho, cuando dice el PSOE que justificar con un estudio de la Universidad del País Vasco, o sea, no pretendíamos justificar nada con eso, nada más que decir que sobre el tema de la infraestructura de alta velocidad hay diferentes versiones y lo que decíamos a continuación era que era un debate que no se estaba pudiendo llevar adelante en términos normales porque había muchos intereses detrás de ello. Pero solo hacíamos una referencia a la infraestructura global, evitando entrar en ella. Nuestro objetivo en todo caso ha sido siempre que el ayuntamiento se centrara en esa cuestión. La línea de alta velocidad para mercancías de Lezo a Astigarraga. Creemos que en ese sentido el despilfarro que supone esa infraestructura no
tiene ninguna justificación y así lo entendemos no solo los grupos que iniciamos este trabajo, sino que todos los grupos sociales que han dado su apoyo, ¿no? Grupos, sobre todo, los que responden a los sectores más vulnerables de la sociedad, como pueden ser los pensionistas, los jóvenes y las mujeres, ¿no? Y sin embargo, parece que no hay sensibilidad por parte de ningún grupo de cara a los planteamientos que se hacen desde esos grupos que son los que más están sufriendo todas las políticas que están siendo adoptadas a través de la pandemia, ¿no? Entonces, bueno, por nuestra parte, decir que nos sentimos defraudados por parte tanto del PNV y del PSOE porque no han intentado hacer un esfuerzo en interpretar realmente el contenido de esta propuesta, que se limita, insisto, al tramo de Astigarraga-Arezo y que, por los datos que nosotros hemos manejado, el coste solo de 1 kilómetro de esta infraestructura, supone 11 veces la inversión que tiene este ayuntamiento, Es decir, con 1 kilómetro de esta infraestructura tendría este ayuntamiento para 11 años de inversión. Por lo menos el año 2021 el capítulo de inversiones ascendía a 4 millones y pico y el del kilómetro este supone unos 5 millones, unos 50 millones el kilómetro, siempre, además teniendo en cuenta que ahí nunca es el presupuesto original y que luego los desfases que viene habiendo, como alguien ha dicho, que es de Izquierda Unida, los desfases que están habiendo en estas infraestructuras suponen el 20, el 30 e incluso porcentajes mayores, ¿no? Entonces entendemos que la situación que hay a nivel social en estos pueblos exige que ese derroche de dinero se evite y se dedique para cuestiones de tipo social y sobre todo para los sectores más vulnerables. Eskerrik asko, Carlos. Eta beste interbentziorik ez baldin badago, publikoaren aldetik. Bozketara pasatuko gara, eta lehendabizi eragileek beraiek aurkeztutako mozioa bozkatuko dugu. Beraz, aldeko bozkak, kontrako bozkak, 12 aldeko bozka eta 9 kontrako bozka. EAJak aurkeztutako mozioa ere bozkatuko dugu, aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak, 3 aldeko, 12 abstentzio eta 12 kontrako eta 6 abstentzio. Oso ondo, eskerrik asko eragilei aurkeztutako mozioarengatik. Onartua geratzen da. Jarraituko dugu, 5. gai ordenean daukagun 5. puntuarekin, kasu honetan 2022 urterako, 2022 urterako errenteria musikal udal patronatuaren lanpostu zerrenda eta langile plantilla onartzeari dagokio. Orokorrak oniritzia eman dio. Ikusirik kontu hartzailearen fiskalizazio txostena
diktamenean agertzen den langileen plantilla ondorengo eran aldatzea, bigarrena, onartzea 2022ko errenteria musikal udal patronatuko langile plantilla organikoa eta udal lanpostuak espedientean jasotan dagoena, hirugarrena, onartzea 2022 urterako errenteria musikal udal patronatuko lanpostuen zerrenda, hots espedientean jasota dauden funtzionarien eta lan kontratupeko langileena, eta laugarrena, argitaratzea plantilla organikoa eta lanpostuen zerrendari dagokion testu osoa Gipuzkoako aldizkari. Año 2022 en la que se incluyen los reservados a funcionarios a personal laboral que obra el expediente, y cuarto, publicar el texto íntegro de la plantilla orgánica en relación de puestos de trabajo una vez se entienda aprobado definitivamente. Vamos a Aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak, 12 aldeko bozka eta 9 abstentzio lirateke. 6. puntua ere proposamena da 2022 urterako errenteriako udalaren lanpostu zerrenda onartzea. Onartzeko eskumena duen organoa, udal batzarra, aurretik antolaketa batzorde informatzailearen diktaminarekin. Zuzenbide oinarria kontuan hartuta, baita gizabalioetako arduradunak egindako txostena, idazkari orokorraren oniritzia daramana, ikusita kontu hartzaileak idatzitako txostena, gizabalioetako delegatuak egindako erabaki proposamena eta gizabalioetako arduradunak espedientean jasotako akordio proposamenari emandako adostasuna ikusita, udal batzarrari proposatzen zaio lehenengoa onartzea 2022 urterako errenteriako udaleko lanpostuen zerrenda. Bigarrena, argitaratzea lanpostuen zerrenda, behin aurrekontua, behin betikotasunez onartu ondoren, Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Eskerrik asko, nagore honen inguruan inork zer esateko? Bozkatu egingo dugu beraz, aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak, 12 aldeko bozka eta 9 abstentzio. 7. puntua ere proposamena da, 2022 urterako errenteriako udalaren langile plantilla onartzea. Onartzeko eskumena duen organoa, udal batzarra, aurretik antolaketa batzorde informatzailearen diktaminarekin. Ikusita gizabalioetako arduradunak emandako txostena, idazkariaren oniritziarekin, kontu hartzaileak aldeko fiskalizazio txostena eman du. Kontuan hartuta araudi aplikagarria, antolaketako delegatuak egindako erabaki proposamena eta gizabalioetako espedientean jasotako arduradunak espedientean jasotako akordio proposamenari emandako adostasuna ikusita, udal batzarrari proposatzen zaio, lehenengoa, langile plantilla, diktamenean jasotako eran aldatzea, bigarrena, onartzea 2022 urterako, udal honetako plantilla organikoa eta lanpostuak, espedientean jasota dagoenaren baitan, hirugarrena, aurrekontu dotaziorik gabe, ustea ipatutako hilabetetan, langile plantillan dauden ondorengo plazak, hain zuzen ere, datorren ekitaldian okupatzea ez dagoelako aurreikusia, diktamenean jasota daude, zentzen izango diren. Laugarrena, argitaratzea langile plantillari dagokion testu osoa Gipuzkoako aldizkari ofizialean, beti ere 2022ko aurrekontua behin betikotasunez onartu ondoren. Eskerrik asko, nagore honen inguruan inork zerbait esateko? Konforme bozkatu egingo dugu beraz, aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak, 12 aldeko eta 9 abstentzio. Gai ordenean 8. puntura goaz, 2022 ekitaldirako errenteriako udalaren aurrekontu orokorrari hasierako onespena ematea, eta hemen hasiko gara proposamena bera aurkeztuz. Kasuntan ere onartzeko eskumena duen organoa udal batzarra, aurretikan diktaminatuta dator, antolaketa batzordetikan. Kontu hartzailearen txostenean adierazten da, aurrekontu orokorraren proiektuak legeak ezartzen duen edukia duela, zenbat etsitako sarrerak aurreikusitako gastua berdintzen dituela, eta aurrekontu proiektuak maila konsolidatuan defizit bat duela, edo nola ere, defizit horrek ez du 2022 ekitaldirako errenteriako udalari ezarritako mugarik gainditzen. Zuzenbide oinarria kontuan hartuta, ogasuneko zinegotzi delegatuak egindako erabaki proposamena eta kontu hartzaileak espedientean jasotako proposamenari emandako adostasuna ikusita, informazio batzordeak aldeko irizpena eman du, udal batzarrak ondorengo akordioa har dezan. Bestea beste, onartzea
2022 ekitaldirako Errenteriako udalaren aurrekontua, bere kopuruak 58.134.300 euroko zenbatekoarekin, muga izaerakoa. Bigarrena onartzea 2022 ekitaldirako Errenteria Musikal Patronatuaren aurrekontua, muga izaerakoa, 2.437.385 euroko zenbatekoarekin. Hirugarrena onartzea Oarsoaldea S.A. eta Badiaberri S.A. Mendeko Udal Sozietate Publikoen aurrekontuak, aurreikuspen izaerakoak direnak. Laugarrena onartzea 2022 ekitaldirako Errenteriako Udalaren aurrekontu proiektu konsolidatua. Diru-sarreren orria 76.426.959,25 eta gastuen orriarena guztira 76.060.322,11 eurokoarena. Bosgarrena onartzea 2022ko aurrekontu exekuziorako udala araua eta eraskin gisa atxikita doan udal barneko kontrolerako araubideari buruzko jarraibidea. Seigarrena onartzea 2023 ekitaldira konpromiso kredituak aldatzea. Konpromiso kreditua deituriko laugarren eskinean agertzen den xehetasunarekin. Zazpigarrena onartzea defizita zein ekitaldiko inbertsioak finantzatzeko 2.800.000 euratzeko mailegua onartzea. Zortzigarrena espedientea jende aurrean jartzea, 15 lan eguneko epean, behin irabakia Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udal web orrian argitaratuta. Eta bederatzigarrena 2022ko aurrekontu orokorra behin betiko onartua geratuko litzateke, baldin eta jende aurrean jarri eta handik 15 lan egun igaro ondoren ez bada erreklamaziorik aurkezten. Honen ondoren esan jaso direla osoko zuzenketa bat, alderdi sozialistaren aldetikan, eta EAJ udal taldeak zuzenketa partzialen idatzi bat aurkeztu duela. Zuzenketa partzialen. Eskerrik asko Nagore, hasiko gara Ogasuneko zinegotziari eskatuz aurrekontua aurkez dezala, proposamena aurkez dezala. Bueno, arratsalde on guztioi, saiatuko naiz ez. Bueno, normalean nik altu hitz egiten dute, baina bai. Saiatuko naiz ez luzeegia izaten, baina uste dut garrantzitsua dela udalbatza honetan ere gure aurrekontu proiektua aurkeztea. Nagorek ondo esan duen bezala, 58 milioi euro pasatxo dituen aurrekontu bat aurkezten dugu. Iazkoarekiko 5% igoera suposatzen du, eta zalantzari gabe, eta nik oso horrela bizi dut gainera, oso salto kualitatibo handi bat emateko aukera eskaintzen digun aurrekontua dela uste dut. Desde luego aurreko urteko aurrekontu prorrogatuaren ondotik apirilean onartu genuen aurrekontuarekin alderatuta, zinez gure politikak garatu ahal izateko aukera oso importantea, eta zentzu horretan nik uste salto kualitatibo bat emateko aukera ematen duela. Orduan, segurtasun handiarekin eta egitan oso aurrekontu egokia dakargunaren sentsazio pertsonalarekin nator. Igoeraz hitz egiten dugunean, agian labur adieraztea azken 3 urtetako igoerak zeintzuk izan diran edo bilakaera zein izan dan, agian hobeto ulertzen lagunduko digulako baita ere, aurrekontu ikuspuntu batetik soilik bada ere pandemiak zein eragin handia izan duen. 2020an 55,4 milioi euroko aurrekontu bat izan genuen, aurreko urtearekiko 2,73 altuxeagoa. 2021an justu iritsi ginen, ez ginen iritsi erabat 2020koa parekatzea, eta badakizue kasu hartan mailegu importantea sartu genuen diru sarreretan ekiparazio hori egiteko, iruditzen zitzaigulako dirua behar zala momentu hartan egoerari aurre egiteko, eta hartara 20koarekiko alderatuta -0,06, kasi parekoa izan zen. Eta urtengo, edo datorren urterako aurkezten dugun honetan aldiz, 4,89ko igoera bat daukagu, eta gauza argia da, komentatu dugun momentu desberdinetan, igoera hori ahalbidetu digun nagusiki maileguak neurri batetan, beti eskatzen dugulako, eta hontan ere jo dugulako mailegua algenuen topera eskatzera, baina nagusiki foru funtsa gure finantziazioaren edo diru sarreren
kasi erdia izanik, 2021 galdu genuena berreskuratzeaz gain, 1,5 milioi euro gehiago jaso ditugulako. Beraz, numerotara baldin bagoaz, esan diteke, salto importante bat eta aurrekontu eder bat daukagula, ez da, diru zornitua gure politikak garatu ahal izateko. Hala ere, segurazki beti da importantea aurrekontuaren handitasuna gauza positibo bezala konsideratzearekin batera udalaren egoera ekonomikoari ere erreparatzea. Eta zentzu horretan guretzat beti izan da oso importantea udal honek daukan zorraren kontrola oso zorrotza izatea. Eta hor datuak eman izan ditugu beste askotan, eta gaurkorako bai adirazi nahi izan dedala edo adirazi nahi dedala, joan naizela kuriosidadez begiratzera azken urte luzeetako aurrekontu eta ze aurrekontu izan ditugun eta zorraren bilakaera ere zein izan da. Eta egin dut konparazio bat ikusi dezagun zein izan da azken 15 urtetan eduki dugun garapena udal aurrekontuei dagokionean eta baita ere zorrari dagokionean. Eta hori hartu dut 15 urte hauek hain zuzen ere topatu dedan aurrekontu handiena oraingoaren parekoa 2008an izan zalako. Orduan 58,5 milioi eurotako aurrekontu bat izan zan, 2008an orain dela 15 urte, eta orduan udalaren zorra 21 milioi eurotakoa zan. Eta momentu honetan, 2022an, aurrekontu hori berreskuratzen dugu nolabait, referentzi hori hartuaz, guk azken urteotan ezagutu dugun aurrekontu handiena da, datorren urterako daukaguna, eta zorra 10 milioi eurotakoa da. Orduan, nik uste importantea dela esatea, 2011tik Elkarrekin Errenteria bere forma desberdinetan eta EH Bilduk 10 urtetan zorra erdira jaistea lortu duela. Eta uste dut hori, zinez importantea dela eta aurrekontuak gora egitea zorra jetxiaz, segurazki zerbait ona ere adierazten duela udal honen ekonomia edo ekonomia saneatuaren inguruan. Hori esan da, bai segurazki importanteena dela ez numeroak bakarrik ematea, baizik eta dirua zertarako erabiltzen dugun esatea, eta zentzu horretan ez dago zalantzarik guk badegula legegintzaldi plan bat gure erronka estrategia herri irudikapen guztia jasotzen duena, denok ondo ezagutzen dezutena, gero ere sakonduko dut gai honetan, baina egia da gure legegintzaldi planean 7 erronka eta 104 ekintza jasotzen genituela, eta orain onartzera dakargun aurrekontu honek albidetuko du gure legegintzaldi planaren 80% bideratzea edo martxan jartzea. Dagoeneko gauza batzuk eginak daude, baina hori guztia 80% kontutan izan da legegintzaldi konplikatua tokatu zaigula eta jasota ez genituen, ezagutzen ez genituelako zalantzari gabe beste gauza asko egitea ere tokatu zaigula. Orduan, gure legegintzaldi planaren 80% guk ezarritako norabide eta herri ikuskera horren baitan egingarri izango da aurrekontu hauei esker. Gure departamentu estrategiko guztietan igoera egon da. Jetxiera batzuk badaude, baina esango nuke ez direla departamentu estrategikoak, espero dut inorrez molestatzea hau esan da, idazkaritza jetxiera importante bat dauka, baina zalantzari gabe oso estrategikoa da ezagian aurrekontu ikuspuntu batetik. Jetxierak oso modu orokorrean aipatuko ditut, jetxieretan nagusiki aurrezki politika batzuk, aldan enean egiten ditugunak, uste dut hiri mantenuak esfortzu berezi bat egin duela bere konsumo eta abarretan kontentzioa egiteko, eta ez dago zalantzarik ingurumenetik sustatzen diran besteak beste ledargiteria politikek gure konsumoen kostoak ere jaistea dakarrela. Beraz, hor ingurumeneko politika batzuen ondorioz baditugu aurrezte batzuk eta zalantzarik gabe bestelako kontentzioarik eta batzuk ere egin diralako, eta gero beti egoten dira, urte batetik bestera dagoeneko egindalako desagertzen den partidaren bat edo beste eta horrek ere jetxierak dakartza. Eta orain, enuke astu nahi zen nahi, baina uste dut importantea da, hain zuzen ere gure legegintzaldi plana jasotzen ditun erronka horiei erantzunez, aipatzea pixka bat igoera nagusiak zeintzuk diran eta ze ekintza diran igoera horien baitan garatu nahi ditugunak datorren urtean. Hasteko, giza baliabideak badakizute gure aurrekontuan pixu ikaragarria daukala eta gure eguneroko lanean ere oso handia eta importantea, ze pertsonari gabe ezingo genduke egiten dugun lan guztia.
eta kasu honetan langileen soldata igoeraren 2% dago aurreikusia gure aurrekontuan. Bestalde, garapen ekonomikoa badakizute legegintzaldi honetan erronka bezala jarria zegoela hasieratik eta pandemia gainera nolabait sustapen lan handia egitea ere bultzatu gaituela eta ondorioz pixka bat nagusiki pandemia kontestu batean sortu genituen hainbat diru laguntza lerro eta partida mantendu ditugu. Gero importantea da guretzat ere, eta hori bere momentuan ere PNV-rekin 21-erako adostutakoaren baitan segida ematen dio lehen sektoreak badu bere lekua eta hor inbertsio partida importante bat jaso dugu uste dugulako baditugula ekintza importanteak egiteko. Eta zalantzari gabe historikoki garapen ekonomikoa oarsoaldearen bitartez garatu dugu, oraindik ere horrela ere egiten dugu eta horre igoera dago beraiei egiten zaien aportazioan. Igoera portzentualak ikusita egia da, segurazki nabarmenena hirigintza arloa dela. Uste dut, tokatzen zala, aukera izan degula, aurrekontuak albidetu dulako eta segurazki 2021an aurrera atera ahal izan diran proiektu idazketa sorta guzti horrek albidetzen duela gero egin ahal izatea beste hainbat eta hainbat obra 22an eta horrek ere baduela, badala bere esplikazioa igoerain importantea izateko, ze aurtengoarekiko iaia 170ko igoera dauka hirigintzako aurrekontuak. Eta hemen bai pixka bat, detailean aipatuko ditu dela zeintzu diran partida edo proiektu horiek. Dakizuen bezala, konpromesu kreditotik zetorren partida importante bat ageri da gure datorren urteko aurrekontuan, eta hain zuzen ere dira Pontikako garajeak, historikoki demandatu eta beharrezkoa den proiektu bat, forma aldaera importante bat eduki duena eta gauzatzen ari dana. Orduan, datorren urtean hasiko dira obra horiek eta hortarako 1,4 milioi dauzkagu aurrekontuan. Gero dakizuen bezala, nik uste dut hori besteren batean ere aipatu dut, talde politiko guztiek babesten degula nolabait bere garaian Koldo Mitxelenako estalpea egintzanean, gure klimatologiarekin eta gure herriko ezaugarriekin zeinen importantea den espazioak estaltzea. Eta hor, Markolako estalpea izango da datorren urtean egingo deguna, Kaputxinatakoa da orain egiten ari dana, eta hortarako 500.000 euro dauzkagu. Gero dakizuen bezala, garaje asko dauzkagu, gainean plazak dauzkatenak, plaza publikoak dauzkatenak herri honetan, eta urten Sarregi plazako plaza hori eta garajeen gainkaldea konpontzearekin batera datorren urtean 100.000 euro ditugu plaza hori behar bezala hornitu eta jazteko. Eta hori ere oso importante ari da izaten interbentzio bezala. Eta gero, badaukagu proiektu bat, aurreko legegintzalditik datorrena, idatzita zegoena, segurazki oso interesgarria dana artisautza eta lanbide sortzailei nolabait paradigma berri eta diferente batetik egin behar diegulako aurre, eta zentzu horretan diru laguntza politika batzuen baitan lortu dugu proiektu hori aurrera ateratzea eta 960.000 euro dauzkagu datorren urteko aurrekontuan obra egiteko Agustinetako lanbide sortzaileen poloa martxan jartzeko. Horrekin batera badaude beste interbentzio batzuk, eta uste dut importante dela aipatzea, gero eukiko dugu aukera debaterako, baina uste dut jaso egin behar dela zer dan gure aurrekontua jasotzen duena. Aita Donostian igogailu bat, 455.000 euro, jubilatuen egoitzetan hainbat obra egin behar dira, hor, udal lokaletan beti egin behar dira obrak, eta zalantzari gabe gure edadekoak erabiltzen dituzten espazio horiek dignifikatu eta txukundu beharra dago, beraz hor beste 200.000 euro, Fanderiako frontoiaren ezetasun arazoa konpontzeko nahiarekin behintzat 50.000 euro lurzoru hori konpontzeko, Ondartxoko partzelak erostea, hain zuzen ere hiltegia eta bere ingurua birgaitzeko gure konpromesua hor dagoelako, eta eneko badakit buru belarriari dela partzela horiek eskuratu eta inguru hori bere ganatzeko eta berera ekartzeko lanean. Hortarako 120.000 euro dauzkagu. Gero, proiektuei dagokienean, Barandiaran parkeko proiektuaren idazketa jasoa dago aurrekontuan, eta gainera
bere inguruan aparkaleku batzu gehiago ateratzeko 120.000 euroko partida bat ere sortu dugu. Horrekin batera, beste hainbat proiekturen idazketa ere egiten saiatuko gera, hirigintzako gure departamentuak jasan baldin badezake noski, lanean dabiltza atope, eta hor, Erdiko kalea 11, Hondartxoko hiltegia, Barandiaren parkea aipatu dut, eta gero egia da beste udal eraikinetan hainbat hobekuntza egiteko proiektuak ere garatuko ditugula. Segurazki hori, modu nagusian hirigintzako argazkia, naiz eta kontutan izan behar dugun, dagoeneko martxan dauden beste hainbat proiekturen partidak inkorporatuko dirala, naiz eta ez ditugun aurrekontuan ikusten, eta hor zalantzarik gabe aldakoenea bada horietako bat, zinez importantea dana baita ere. Naiz eta aurrekontuan propioki ez dagoen, momentu honetan inkorporatuta gero egongo da. Ingurumenean, uste dut departamentu estrategikoa eta importantea dela ingurumenekoa, egia da beste urteetan kritika zorrotzak jaso ditugula aurrekontuaren jaitsiera txiki batzuk izan diralako, egia da, izan dira batzutan ez beti, kasu honetan igoera dago, eta gero baina inukela nabarmendu badaudela, apustu estrategiko bi nabarmenduko ditu, naiz eta segurazki Ferrak beste asko ere aipatuko lituzken berak hitzartuko balu, eta bada ledargitaria jartzeko politika horrekin segitzea, eta uste oso apostu importantea egiten dela, eta hortarako, bai udal eraikinetan, bai kale argiztapenean 180.000 euro dauzkagu, eta gero askotan hitz egin dugun gai bada, eta azkenean ingurumenetik aztertu dute, eta ja abiatuko dugu udal garajeetan elektrizidade kargarako, kotxentzako puntuak jartzeko, lehenengo pauso bat emango da, eta hortarako 150.000 euro dauzkagu. Ezin ahaztu, inkorporatuko dugula, Fanderia eta Oiartzun ibaiaren inguruan, autopista azpeko obra hori, dana txukunduko duena, aurtengo aurrekontuan dagona, baina gauzatze maila handi batean datorren urtean eukiko duenean, inkorporatuko dugu. Gero uste dut, importantea dela, gure erronkatako desde luego kultura izan dalako, eta kulturak segurazki apostu hori gorpuzten du leku honak, zalantzarik gabe, simbolikoki eta errealidadeari dagokionean zalantzarik gabe, eta sorkuntzarekin ere lotzen du bete-betean, eta kasu honetan igoera nabarmenenak dira leku honaren konsolidaziorako dauden igoerak, eta gero egia da, beste apartado batzutan ere gertatzen bada ere, kasu honetan, ikusiko dugu gero, egitan horrela egiterik izango dugun edo ez, jaietarako programaziorako dirua berreskuratu egin dugu, ze galdu egin genuen bidean jairi gabe ere denbora luze daramagulako. Orduan, gure esperantza eta nahia da, datorren urtean Madalena txukun eta duin batzuk eukitza eta hortarako partidak berreskuratu dira. Hezkuntza eta gazteriari dagokionean, bai nahi dela aipatu, etxebizitza komunitarioa indartzeko bide laguntzan apostu importante bat egiten dela, uste dugulako zinez importantea dela norabide egoki hori mantentzea, ematea, inkluso hobetzea alabal egokio etxebizitza komunitarioari, eta gero gazte foroaren sortzea, gazteriako plangintza estrategiko horretatik datorrena, eta segurazkia aurrekontuan jasoa dagoen enean datorren urtean argia ikusiko duena. Gero egia da, hezkuntzan ere, lan estrategiko importanteari gerala egiten azken urteetan, eta horren ondorioz, ongietorri eskolara programa berria ari gera aurre ikusten martxan jartzea, eta hezkuntza jardueretan igoera dago. Hezkuntza herri kohesiorako elementu nagusi bezala guretzat ezinbestekoa da, eta hor ere apostua oso garrantzitsua. Gizarte zerbitzuetan ezagutzen dituzue programak, aurrekontu oso importante bat daukagu, mantentzen ditugu igoera partida batzuk, baina agian 3 gauza aipatu nahi nituzke. Alde batetik, belabaratzen eskaintzen dugun zerbitzua osatu degula eta aurrekontu hartarako igodala nabarmen partida horretan. Lehen aipatzen nuen bezala, jubilatuen jarduerak osotasunean berreskuratzea aurre ikusten dugu eta diru laguntzak osotasunera ekarri ditugu, berriro ere hasiera batetan ziran kopuruetara, eta gero naiz eta aurrekontuan ez daukan erreflejo zuzenik, badakizue lanean ari gerala, proiektua idazten ari dela, eta gainera uste dut orain gutxi jakinarazi zaiela talde politiko guztiei, hirugarren adinekoentzako etxe bizitza ezaki dotazionala hitz egokia dan, gero hartuko du dagokion forma proiektua egiten ari gerala, eta
jasotako herentzia bati esker badaukagula remanente afektatu bat, €1.000.000 euroren bueltakoa, albidetuko diguna hori ere martxan jartzea. Lehen esan dean bezala hiri mantenuan kontentzioarik eta handia, eta horrekin batera Gabi Errota pasealekua konpontzeko €372.000. Udal hizkuntza politikan, nik uste dut badala bekartzen duia bere lekua aurrekontuan, lehen ere pasa dugu puntu bat gai honen inguruan, Oarsoaldeko euskara batzordean ere gure aportazioa berreskuratzen dugu, lehentzana izanik pandemiaren urte txarrau pasa ondoren berriro ere ekimen betez egon dedin. Euskaraldiak bere lekua dauka, datorren urtean ere antolatzea aurre ikusten dalako eta korrika izango degula, edo behintzat uste dugu gauza guztiak izango ditugula, ala islatzen da gure aurrekontuan. Herri arte eskolari €50.000 gehiago egotzi zaizkio udaletik, eta horri esker, proiektu berria konsolidatzen segitzeko aukera izango dugu. Berdintasunean auzo emakume elkartei ere diru laguntza berreskuratzen diegu, eta uste garrantzitsua dela berdintasun planeko ekintza garatu alizateko eta ardatz bakoitza garatzeko partida mantentzen degula. Aniztasunean zer esanik ez, 0,7 iritsi gera, eta oraindik legegintzaldia ez da bukatu, segurazki gehiagora ere iritsi beharko da, baina alde hortatik pozik, eta kiroletan nabarmenduko nuke, eta gero ere hitz egingo da neinean gai honi buruz, agertzen dela kanon bat edo kopuru bat kiroldegien kudeaketaren gastuei behar bezala estalia izateko. Sentitzen dut luzea izatea, baina uste dut garrantzitsua dela ondo aurkeztea ze norabidetan, ze proiekturekin eta ze dirurekin garatzen dugun aurrekontua, eta bukatzeko bai esan nahi dela, egin dugun onarpen prozesu honetan, orain bai denboraz garaiz ondo ibili gera, uste dut hori importantea dela, eta horrekin batera, uste dut, bide luzea daukagula aurrekontuen sozializazio eta gardentasun ariketak egiteko, udal bezala, baina uste dut behintzat, korporazioari dagokionean eta gure hemen tokatzen zaigun lanari begira konsolidatu izana, espazio bat, momentu bat, aurrekontu guzia, zinegotzi guziek oposizioari aurkezteko, importantea dela eta ia konsolidatu degula. Beraz, jari gerala pauso batzuk ematen ere gure aurrekontuaren sozializazio eta aurkezpen modu horretan, egokitasunean lanean eta aukera askozaz ere egokiagoak eskaintzen galdera, kontrasteak, zalantzak eta aurkezpenak egiteko. Eta nik aurrekontuari begira horrutziko nuke momentu honetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko Garazia azalpenengatik. Nagorek ondo adierazi duen bezala, Alderdi Sozialistak osoko zuzenketa aurkeztu du, eta beraz, zuei emango dizuet hitza. Y es que, tras analizar el proyecto de presupuesto municipal del Ayuntamiento de Rentería para 2022, el Grupo Municipal Socialistas Vascos presentó el 10 de noviembre 4 enmiendas parciales con el ánimo de consensuar el presupuesto. Como propuestas destacables propusimos medidas de fomento de la actividad económica, como aumentar los planes de empleo para parados de larga duración, nuevas medidas para fomentar la pequeña y mediana empresa, especialmente el comercio y la hostelería, bono cultura para fomentar la compra en las librerías y los eventos culturales y ayudas al emprendizaje. Una nueva política en materia de ayudas a la rehabilitación, ampliándolas a todo el municipio y ampliando también en tipo de obras subvencionables, con el objetivo de promover la actividad económica de los gremios locales y de ayudar a asumir el gasto que estas obras suponen para los hogares. También propusimos la rehabilitación de los vestuarios del Estadio de Verón y del Gimnasio Tin Látigo, que se encuentran en una situación lamentable. Por último, propusimos aumentar también el presupuesto de políticas sociales, poniendo en marcha acciones contra la soledad, pobreza energética y ludopatías, y aumentando las subvenciones a Cruz Roja, y también aumentar la partida para programar en el Centro Cultural de Cuona. Partiendo de la base de que no compartimos el proyecto de presupuesto por la falta de ambición y de proyecto de ciudad, por los incumplimientos sistemáticos de los planes de mandato y por la política cortoplacista del Gobierno, decidimos ser propositivos y tratar de aportar algunas mejoras al presupuesto, sobre todo con la intención de que se pusieran en marcha nuevas políticas en diferentes materias, como hacemos todos los años. A esto nos hemos encontrado un equipo de Gobierno con una disposición nula a negociar, y esto se ve claramente cuando, ante una propuesta en multitud de materias, la primera respuesta fue enumerar
el por qué no se comparten las propuestas presentadas para luego ofrecer 350.000 euros para poner alguna en marcha. Por esta razón decidimos retirar la propuesta de enmiendas parciales y presentamos esta enmienda a la totalidad. Presentamos esta enmienda a la totalidad más allá, como decía antes, por no compartir el proyecto de presupuesto, por la falta de ambición y de proyecto de ciudad. En este caso también hay un matiz que tiene este presupuesto que no tenían los anteriores. Este es el último presupuesto ejecutable de esta legislatura y, por tanto, corresponde también hacer un poco de valoración del grado de cumplimiento de los compromisos adquiridos por el Gobierno. Al contrario de lo que ha dicho ahora mismo la delegada de Hacienda, decía que se ha cumplido el 80% del plan de mandato. En la rueda de prensa de presentación del presupuesto se decía que estos presupuestos van a servir para desarrollar totalmente el plan de mandato. Aquí hay no sé si es una incoherencia o un desajuste entre lo que se dijo en esa rueda de prensa y lo que se ha dicho hoy aquí. Pero bueno, yo me voy a basar más en lo que se ha dicho públicamente, que es literalmente estos presupuestos van a servir para desarrollar totalmente el plan de mandato. A pesar de que el presupuesto aumenta en 2,9 millones de euros respecto al ejercicio anterior, principalmente por la aportación de 3,6 millones de euros que se recibe del Fondo Foral de Financiación Municipal de la Diputación, siguen sin aparecer multitud de proyectos comprometidos por EH Bildu con la ciudadanía, incluso muchos desde mandatos anteriores. Voy a enumerar algunos. Construcción del Parque de Barandiarán, la ampliación del Polideportivo de Galtzaraborda, aparcamientos de Olivet, ascensor de Gastaño, viviendas dotacionales para personas mayores en la antigua biblioteca, renovar la zona degradada de Ondartxo, la rehabilitación de las calles de Beraun, Aita Donostia, Mauricio Rabel e Iztieta, establecer y poner en marcha un proyecto de espacio comunitario en Iztieta-Ondartxo, observatorio de las personas mayores. Todos estos son proyectos que aparecen en el plan de mandato de este equipo de gobierno. Nos gustaría que se nos explicara también cómo es posible que estos presupuestos vayan a servir para desarrollar totalmente el plan de mandato si este listado que acabo de enumerar no aparecen en él y ni siquiera la mayoría de ellos sabemos cuándo se van a ejecutar. Por cierto, como decía antes también, en muchos de estos proyectos existe además el agravante de que son compromisos también de mandatos anteriores. Como decía antes, el Grupo Municipal Socialista nos parece preocupante de este proyecto la notoria falta de ambición y de proyecto de ciudad. Tenemos un ayuntamiento sin rumbo y el presupuesto es un fiel reflejo de esto. En un momento en que las ciudades están trabajando en su futuro desde la perspectiva de la sostenibilidad, de la lucha contra el cambio climático, la movilidad y el urbanismo sostenible, en Errentería seguimos sin darle importancia a estos temas que son el futuro de las ciudades. Por destacar algunos ámbitos, las políticas de desarrollo económico, que tan importantes son en estos momentos, en los que la pequeña y mediana empresa, en especial el comercio y la hostelería, siguen sufriendo las consecuencias de la pandemia. En nuestra opinión, no solo son pobres y falta de ideas, sino que en la mayoría de los casos son meramente decorativas, ya que apenas se acaban ejecutando presupuesto tras presupuesto. Además, tengo que decir que en un momento dado se pidió la colaboración de los diferentes grupos políticos en la parte más dura de la pandemia y creo que todos supimos estar a la altura de las circunstancias, sacando un plan de choque trabajado por todos. Eso sí, en cuanto pasó lo más duro, se nos apartó a los demás, incluso, como he dicho en multitud de ocasiones, excluyéndonos del Consejo Asesor de Comercio y Hostelería, que, en mi opinión, podíamos haber aportado mucho y todavía podemos aportar mucho los grupos políticos de la oposición en ese Consejo Asesor. Otro de los ámbitos que me gustaría destacar es el de la rehabilitación de edificios. Creemos que es necesaria una nueva política en esta materia. A día de hoy solo pueden ser beneficiarias de las subvenciones comunidades de propietarios y titulares de inmuebles del casco histórico de Errentería y solo para financiar la emisión de la AITE y la realización de las obras que aparecen en el dictamen de la inspección. Es necesario ampliarlas a todo el municipio y cubrir otro tipo de obras más allá de las que se subvenciona actualmente, es decir, una nueva política en materia de rehabilitación. Por todo lo expuesto, el Grupo Municipal Socialistas Vascos propone devolver el proyecto de presupuesto municipal 2022 al Gobierno para que proceda a elaborar un proyecto que se adecúe a las verdaderas necesidades que tiene la ciudadanía de Errentería. Eskerrik asko, Isak. Ondo iruditzen baldin bazaizue erronda bat zabalduko dugu, bozketara, osoko zuzenketaren bozketara pasatu aurretik. Elkarrekin Podemos. Arratsalde on denoi.
Presentamos para su aprobación un presupuesto de 58 millones de euros para el 2022, un 5% mayor que el 2021. Somos de la opinión de que ante las crisis económicas las políticas de recortes y austeridad son la peor receta. El año pasado prácticamente mantuvimos el presupuesto global anterior, pero pusimos el acento en la protección social más necesaria que nunca por todo lo vivido desde que comenzó la pandemia. Este año seguimos apostando por un presupuesto feminista cuyos principales ejes son la protección social, la cultura, el medio ambiente y el desarrollo económico. Respondiendo a un ejercicio de prudencia y responsabilidad, el presupuesto ha ido aumentando en los últimos años mientras que la deuda ha ido disminuyendo. Me gustaría poner en valor algunos puntos claves de este nuevo presupuesto que hoy presentamos para el 2022 y entre ellos enumerar un incremento salarial de la plantilla, incrementos en partidas para el fomento de la actividad económica y local, importantes proyectos urbanísticos. Cuidamos el medio ambiente con partidas destinadas al desarrollo energético sostenible, instalación de LED en alumbrado público y edificios municipales o puntos de recarga de vehículos eléctricos en garajes municipales, a la vez que seguimos apostando por aumentar la conciencia social en cuestiones como el reciclaje y la protección de nuestros entornos naturales. Seguimos con paso firme en generar espacios de cultura popular, consolidando la apuesta estratégica que es Lekuona y dando espacio y recursos a todos aquellos agentes culturales que desarrollan su actividad en nuestro municipio, recuperando partidas también para la programación de fiestas. Y, por supuesto, continuamos apostando por ofrecer condiciones de vida digna, por garantizar vías de participación social y política a las personas jóvenes de Rentería, a través de la generación del Gaste Foroa y el refuerzo del proyecto de la vivienda comunitaria. Sigo enumerando mejoras en las partidas de educación y de política lingüística. Mantenemos la apuesta por los servicios sociales, incrementos en los programas habituales y recuperación en su totalidad de las subvenciones para el fomento de actividades de personas jubiladas. Respecto al mantenimiento urbano, hacemos un ejercicio de contención de consumos y se prevé la reparación del paseo de Gallarrota. Y cumpliendo con nuestro compromiso con la diversidad, llegamos casi al 0,7% en cooperación al desarrollo. Consideramos que es imprescindible dejar atrás la época de dificultades en la que estamos viviendo de una forma expansiva y progresista y que los presupuestos que hoy presentamos son adecuados al contexto de la pandemia que vivimos y a la realidad actual. Una propuesta cuya finalidad es mantener los servicios municipales de calidad y orientar políticas públicas eficaces y sociales. Unas políticas públicas feministas de cuidados, verdes y ecologistas. Me gustaría hacer especial hincapié en la necesidad de trabajar por y para nuestra ciudadanía, sus necesidades, sus proyectos y sus ilusiones. En este hilo, el Gobierno municipal, y en su línea habitual, ha trabajado con los diferentes grupos municipales con la intención de llegar a negociar un presupuesto que incluyese acuerdos de mejoras para todas y todos. Acuerdo que no ha sido posible. Y entiendo que no todos tenemos puesto el foco de nuestras prioridades en el mismo escalón. Para concluir, entendemos y creemos que estos son unos presupuestos gestados para afrontar la realidad que vivimos, una realidad que sigue teniendo una gran mochila, y que son unos presupuestos que velan por mantener los servicios municipales de calidad y orientar políticas públicas eficaces y sociales y que ponen en el centro de nuestras políticas a la ciudadanía. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Maite. EAJ, PNV. Bai, eskerrik asko, arratsaldeon. Ni labur arituko naiz, gure zuzenketa partzialak aurkezten ditugunean hartuko dut hitza, eta osoko zuzenketaren inguruan esatea, guk zuzenketa partzialen aldeko apustua egin degula, ulertzen genuelako aukera bat zegoela aurrekontuak hobetzeko, eta osoko zuzenketan abstenitu egingo garela. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eli. Zuek besterik gehitu nahi zuen? EH Bildutik, Garazi. Nik bai nahi nukela pixka bat PSOE-ri zuzendu, eta, uste dut errelatoa pixka bat eraikitzea tokatzen zaidala.
alde batetik, hain zuzen ere, abenduaren pixka nola izan da negoziazioa, eta balorazio bat ere zalantzari gabe osoko zuzenketaren inguruan, baina bai errelatoa pixka bat egin nahi nukela. Abenduaren 2an, bidali genuen dokumentazioa, abenduaren 9an izango zen batzorderako aurrekontuaren dokumentazio guziarekin, bertan diktaminatu eta gaur honera etortzeko, eta egun hortan bertan iokerrez baldimanago, Isak komunikabideen aurrean aterazan lehenengo balorazio bat egitera gure aurrekontuen inguruan. Uste dut, gaur aurkeztu duen guzia ezagutzen degula eta irakurri degula, testu desberdinetan edo oro arre guztia gianez, baina modu orokorrean bere diskursoaren ondik norakoak entzun ditugula. Orduan, egun hartan, hain zuzen ere gaur berriro ere errepikatu dan noraezaren norabide faltaren gaia aipatu zuen, eta nik uste zuen jabetuko zinatela nik aurreko aurkezpenean espreski saiakera egin dedala norabide hori zein dan ondo kokatzen, horregatik aipatu dedala legegintzaldi plan bat 7 erronka dituena, eta badakit astuna naizela, baina irakurri egingo ditut, uste dedalako norabidea argia dala eta jasoa dagoela, besterik da ez konpartitzea. Orduan, uste detokatzen dela, gauzak irakurri eta jakinaraztea. Orduan, lehen esan dedan bezala, badegu legegintzaldi plan bat, 7 erronka dituena, 104 ekintza, ari gerana esaten, 180 batean bete alizateko albidetuko dutela 22ko aurrekontuek, horrek ez du esan nahi noraino iritsiko geran, eta zalantzari gabe, guzti egin gabe ere, gera gintezke, noski baietz. Hori zalantzari gabe, baina bai uste dela norabidea oso ondo markatzen duela, eta lehen ez da kasualidadea izan gure aurrekontuko partida eta ekintza zehatzak hain luze aipatu izana, uste delako erabat bat datozela gure erronka hauekin, eta uste dut entzunaz jabetuko gerala. Bizitza duinak erantzunkidea den komunitatea eta hiri berdintzalea. Prebentzioan eta kohesionatutako komunitatean oinarritutako hiri segurua. Aro kultural berri bat zabaltzea, ekonomia kreatiboan eta sozialean oinarritutako garapena. Hiri antolamendurako plan orokorra eguneratzea herritarrek parte hartzeko prozesu zabal baten bidez. Ingurumenaren eta iraunkortasunaren aldeko apustua egiten duen udalerria eta gobernantza demokratikoaren ereduan sakonduko duen herria. Norabidea argia da, norabidea hori da, hor dago. Ez konpartitzea erabat zilegia da, baina badago. Eta proiektuak ere aipatu ditut, jabetuko zinatelako nik aurrekontuan jasota zuzenean edo erramenete afektatuarekin edo dagoeneko proiektuak idazten ari diralako aipatu ditudan proiektu horietatik asko gero esan du berak ez dirala egiten ari, eta ez da egia. Eta horregatik aipatu ditut ze bagenekien zeintzuk aipatuko zitun jasota genuelako lehendik ere. Orduan naiz errepikatuko, baina noski ondartxorekin lanean ari gerala, noski ari gerala beste hainbat gauza egiten, eta espreski aurrekontuan jasoak daudela. Eta uste dut importantea dela gauzak bere neurrian jartzea. Abenduaren 2ko agerraldi hortan, uste lapsus bat eukizuela gure zinegotzi, Isakek, eta horrek niri zer pentsatu ematen dit, koalizioan gobernatzea, ea dan, gobernu bakar bat bezala gobernatzea, edo bakoitzak, talde politiko bakoitzak markatzen du bere linea, eta ez du bat egiten gobernu bezala egiten dan politikarekin, baina hori beste hausnarketa bat da. Kasu hartan esan zuen, lanbide sortzaileen poloaren diru laguntza Idoia Mendiak ematen zuela. Nik ulertzen dut Eusko Jaurlaritzak ematen duela, eta akatsa izango zen, ez baldin bada, akatsa nahi gabe gertatutakoa edo nahi, eta hori nik bai ez dakidala. Baina bai uste dela, hau aprobetxatzen dut esateko, importantea dela guretzat behintzat gobernu bezala koalizioan gobernatzen degunean, batera, politika berdinak eta gobernu bakar bezala funtzionatzea. Eta horrelako gauzek zer pentsatua ematen didate. Eta desde luego bai nabarmendu nahi dedala, naiztan eretzat ez dan relevantea, kultura departamentuak ematen duen diru laguntza badala, baldin eta Eusko Jaurlaritzaren departamentuetara jo nahi baldin bagendu. Orduan, uste dut akatsoiek ez dirala kasualak eta ez zala bat ere txukuna eta egokia izan, ez baldin bada ezagutza faltatik egina dagoela. Eta ja orain sartuko gera lehenengo enmendakin partzial hoietara. Nik zinez uste dut ez dala egin negoziatzeko asmoarekin, baina enmienda partzialak 4 izan zirala, 4 enmienda nagusi
barne biltzen zituztenak kasu bakoitzean partida desberdinak eta proiektu desberdinak. Ondo aztertzen baldin badira enmiendak, oso gauza kuriosoa ikusten da. Eta da, guk aurrekontuan genituen proiektuak eta partidak gerakinera eraman da, edo guk gure aurrekontuan dauzkagun partidak handituaz, ulertzen dela gure aurrekontuarekin bat egiten dutela. Zergatik, Partido Sozialistak planteatu zituen gerakinetik eta aurrekontu partidetatik 1.811.000 eurora arteko diru poltsak eta proiektuak, eta horietatik 971.000, hau da, aurrekontu guzti horren 77% gure proiektuetan sakondu edo gure proiektuak mantentzeko dira. Orduan, norabide falta nik ez dakit nor daukan, pentsatzen dut danoi gertatuko zaizkigula horrelako gauzak, baina desde luego horrela begiratuta deigarria da, ze gure aurrekontuaren refrendoa ikusi denik eta zentzu horretan postu egin naiz. Ulertzen dedalako herritarrentzat hori ez dala txarra. Orduan, ni desde luego lektura oso positiboa egiten dut eta bueno, pena ez gerala akordio batetara iritsi. Hau esan da, aztertzen badegun nondik entzen dan dirua, niri oso kezkagarria iruditzen zait, oso kezkagarria. Eta berriro ere sentitzen dut, baina luzatu egingo naiz. Lau enmendakin. Lehenengo enmendakinan ez dut esango ze proiektu dira nukiko dezu. Teniari nahi zuerin bakarrik, proiektu horiek aurrera ateratzeko nondik nahi zuten diruak endu. Lehenengo enmendakina. Bale, hemen, gerakinera bialtzen dituzte partida batzuk, hau da, kentzen dituzte partida batzuk, gero gerakinean jarri daitezela eskatzen dutenak, beraz, babestu egiten dituzte kendutako partida horiek. Eta horrekin batera, aldezarreko proiektuak eta etxe bizitzen alokairu politikei bideratutako diru laguntza ikendu egiten diete, dirua. Beraz, etxe bizitza hutsak alokairuan jartzeko dirua, fuera. Bigarren emendakinean, eta nik uste beldurgarriena bigarren hau dela, zalantzari gabe, hau denore ikuskeratik noski, lehen sektorea zigortu. Garapen ekonomikoko proiektu berritzaile eta estrategikoak diruz txikiak direnak, danak kanpora. Udal hizkuntza politika, hau beti oso rekurrentea izaten da. Oarsoaldeko euskara batzordea, fuera, eren bat kendu. Euskaraldia, ez dugu behar ezertarako. Bertso eskola, erdira, jas arreglaran, nahi duten bezala. Bizikidetzaren aldeko lanketa eta proiektuetan uste dut lan mai bateratu bat dagoela. Bueno, memoria historikoari 20.000 kentzen dizkiogu. Ez dakit hori ze logikatan. Berdintasuneko gobernu honaren atala, fuera. Gobernu hona, badakigu zaila dela, baina ze importantea. Ze importantea, eta hori, kanpora. Eta gazte feroa ere, fuera, ez dakit. Horrek ere ukiko du bere esplikazioa. Eta gero egia da, hemen komunikazioari lotutako partida desberdinetan 86.000 euro kentzen dituztela. Eta nik herriko udala aldizkariari kentzea politikoki oso ondo ulertu dezaket, ez dut konpartituko, baina ulertu dezaket orain. Jaietako komunikazio partidari kentzea ez dut ulertzen. Eta leku honari bere komunikazio partida kentzea gutxiago oraindik, leku honako programazioa areagotu ez dala egia, gero ikusiko dugu areagotzeko eskatzen danean. Ez dauka zentzu hondirik, zezu programazioa egiten badezu, komunikatu ere komunikatu inbarko dezu, digo jo. Orduan nik ez diot ikusten ezanka eta ez buru. Hirugarren emendakinan eskaera bakarra egiten zuten leku honako programaziorako dirua igotzea. Eta etetu leku honako jardueretako partidak entzen dituztela programazioa gehitzeko. Orduan, liburutegiko programazioa dala leku honako programazioa ulertzen deni, leku honan gertatzen da, ez da? Bueno, ez dakit. Kentzen dizkiote 40.000 euro eta balio digu igoera planteatzeko. Eta gero, mediazioa zeron uzten dugu, total, mediazioa ez da programazioaren parte, inondik inora. Orduan, bueno, pixka trampatia iruditzen zait, hirugarren emendakin hori. Eta laugarren emendakinean, kasu honetan, etxebizitza politikak zigortzen segitzen da, emantzipaziorako diru laguntzak hainbeste defendatu diranak, hainbeste urtetan zuen partetik, eke jaundiarekin gure kudeaketaren inguruan, baino, erdira ekartzea planteatzen du. Orduan ez dakit oso ondo horrek ze lektura daukan. Eta gero gazten etxebizitza komunitarioa, bide laguntza ez da ere. Orduan, bueno, gauza batzuk seguraski oso argi daude. Hau esan da, nik oso argi daukate,
Ni beti akordioetara iristeko saiakera egiten saiatzen naiz, modu zintzo batetan. Uste dut, kasu honetan ere, ez dela aukerarik egon, ez dalako nahi izan, gogoan izango dezute, 2008an, soerekin akordio bat lortu genuela aurrekontuen onarpenerako, abstentziarekin kasu hartan, eta kasu hartan aurrekontutik 320.000 euro zian, eta gero remanentetik beste 300.000 edo, ez ziana kuantifikatu, baina gero obren kostua ikusita hortan gelditu zana. 21 PNV-rekin, gero hitz egingo dugu PNV-ren enmendakinetan, baina egia da egoera ere beste bat zala, eta 200.000 eta 200.000 izan ziren 400.000 euroko akordio bat, 200 aurrekontutik, 200 erremanentetik. Momentu honetan, Partido Sozialista kontutan izan da, gerakinera eraman dituztela gure aurrekontuko partidak, dala pixka bat raroan eretzat. 1.200.000 eskatzen zuen, eta guk planteatu genien 700.000 euro. Hori izan zen gure lehenengo eskaintza, hau da, negoziazio batean nik ulertzen dut, zuk zure proiektu aurkezten dezula, beraien emendakinen ezaugarriak uste dut ondo azaldu dituztela beraiek eta nik ere irakurketatik, beraiei esaten diegu, gauza hauetan bai, beste hauek ez ditugu ikusten, gure iritzia ematen diegu, normala da bezala, eta esaten diegu, baina guk nahi dugu akordio bat, beraz guk hobetxiko genituzke gauza be, baina zuek ikusi, 700.000, 350 aurrekontutik, 350 gerakinetik. Horren erantzuna izan da, ez gaude ados eta osoko zuzenketa. Horrez dago negoziazio real bat. Eta guk hori jarri genuen mai gainean, orduan, niri oso zilegi iruditzen zait, uste dut iaz ere, 21 begira, antzeko zerbait euki genuela, eta uste dut oso estrategia politiko baten baitan dagoela kokatu eta oso zilegia dela. Baina, desde luego ez da, oinarritzen inondik inora, guk akordatzeko nahirik ez genuelako. Eta horrek ez du esan nahi, akordioa gero lortzen diranik. Ze gero hitz egingo dugu, ez dira lortzen ala ere batzutan ez dalako erreza, baina horrez dago saiakera real bat. Orduan, bueno, hori uste dut esatea tokatzen zitzaidala. Eskerrik asko, Garazi. Hitza hartu nahi duzu. Sí, a ver, no voy a entrar demasiado porque creo que... O sea, no he entendido muy bien la intervención, la verdad. Me pareció en algún momento que incluso se intentaba hacer humor, estamos en un debate presupuestario y creo que no era el momento, pero sí que me ha parecido curioso que se ha intervenido más en este pleno que en la propia reunión del presupuesto. Entonces ya eso ya me dice mucho a mí. Es decir, nosotros presentamos una propuesta y lo que se nos dice es un listado de por qué no cada una de las propuestas. De hecho, se nos dice que no a la nueva política de rehabilitación, que no, porque las subvenciones actuales no se cubren. Vamos, o sea, eso es que ni siquiera se ha llegado a leer la propuesta, porque además no es una propuesta que llevamos haciendo desde hace varios años. O sea, para decir que esa es la razón por la que se dice que no a esa propuesta, que es una propuesta muy clara, pues, vamos, yo tengo muy claro que no había ninguna intención de pactar nada. Y estamos en todo el derecho en decir que no a una propuesta de 350.000 euros, además, después de habernos dicho en esa reunión que no a todo. O sea, a todo el listado de las propuestas que hicimos se dijo que no hay ninguna que se dijera que sí. Luego, por matizar también alguna cosa que se ha dicho, yo no he dicho en ningún momento, esto es una constante, se cogen notas de prensa y no es la primera vez que pasa, y se coge una parte de lo que dice uno para tratar de ridiculizarlo de alguna manera. Yo en ningún momento he dicho que Idoia Mendia ha dado ningún dinero. He dicho que el departamento que dirige Idoia Mendia ha dado una subvención al ayuntamiento de 960.000 euros para hacer el proyecto de Agustinas. Eso es lo que he dicho. Yo no he dicho que Idoia Mendia ha dado. Entonces, creo que se ha intentado además reducir al absurdo algo que yo dije en prensa, que creo que no es justo. Porque yo puedo decir, estoy en todo mi derecho de decir en prensa
que un departamento gobernado por una compañera mía ha dado una subvención al Ayuntamiento de Rentería. Y creo que no se está siendo justo cuando se dice eso. Y luego, no se nos ha explicado, ha comentado la delegada de Hacienda, que se sabía que yo iba a decir el tema del incumplimiento del plan de mandato, pero no se ha explicado en ninguno de los proyectos que yo he dicho, porque ninguno de los proyectos que yo he dicho, ninguno se va a cumplir con este presupuesto. Ninguno. Y los puedo volver a leer. Y no se ha explicado por qué. En prensa se dijo que este presupuesto va a servir para cumplir la totalidad del plan de mandato, porque eso no es interpretable. Eso sí que no es interpretable, porque está entrecomillado y es algo que se ha comunicado a los ciudadanos. Y es objetivamente mentira, porque además aquí se ha dicho que se va a cumplir con este presupuesto el 80% del plan de mandato. Entonces ahí hay una incoherencia que en algún momento se tendrá que explicar. Pero es objetivamente mentira lo que se les ha dicho a los ciudadanos sobre el presupuesto 2022. Y luego hay otra cosa. Cuando se ha comentado las partidas que planteamos nosotros reducir, ahora mismo no tengo el dato, pero lo hemos hablado en muchas ocasiones. La ejecución de un montón de proyectos es preocupante. De un montón. Y muchas de las propuestas que hemos marcado nosotros de bajada es porque en el presupuesto 2021, en la ejecución que se nos ha mandado, y lo podremos ver en abril, si es en abril cuando se ve la ejecución final, podremos ver cuál es la ejecución de esos proyectos. Pero esta legislatura, la ejecución de diversos proyectos es muy baja. Y en base a eso hemos hecho algunas de las propuestas de mejora, de bajada. No porque no queramos que esos proyectos no se hagan, sino porque, obviamente, tú cuando haces propuestas tienes que priorizar. Y nosotros nos hemos enfocado en 4 ámbitos que queríamos mejorar, y si hubiéramos querido hacer una enmienda a la totalidad desde el principio, pues no nos pegamos el trabajo que tiene hacer enmiendas parciales, porque tiene un trabajo analizar un presupuesto y hacer enmiendas parciales. No es un trabajo serio que hemos hecho. Entonces, básicamente decir eso, que es nuestro posicionamiento, y obviamente mantenemos esta enmienda a la totalidad. Nik labur bakarrik egia da Idoia Mendia aipatu dela eta ez dut egin intentzio txarrarekin, hasi que hor barkamena eskatzen dizut. Esan nahi nuena zen, diru hori ez duela Idoia Mendiak ordezkatzen duen edo lideratzen duen departamentuak eman. Ez dakite ulertu zaidan, eta akatsa niretzat oso larria da zentzu horretan aipatzen dalako espreski nork lideratzen duen departamentuak eman duela, eta ez da horrela. Orduan, zentzu horretan egin dut uste eta hausnarketa bat hortik aratago dijoana. Hala ere, nik bai nahi dela gelditu zalantzari gabe aurrekontutik nondik kentzen dituzten taldeek beren proposamenak egiteko diruak zilegi da, lehentasunak egia da evidentekin norbera jartzen dituela egokien iristen duen lekuan. Nik egin dut nire lektura politikoa, nire lehentasunetan hain zuzen ere, edo gure lehentasunetan hoiek ez liratekelako kentzeko modukoak, eta hori tokatzen zait adieraztea nire kezka lehentasun hoiek horrez egotea ikusita, ez? Eta berriro diot, gelditzen naiz, enmendakinen proposamenak noraino sakontzen duen gure politika eta indartzen duen gure politika. Eta hori da uste dut datu relevanteena, eta zentzu horretan, naiz eta gure diskurso politikoak segurazki beste leku batzutan kokatzera garamatzaten, hau dalako politikaren teatralizazioa ere neurri batetan, ni oso pozik nago alde hortatik ikusten dedalako oso norabide bereko emendakinak izan dirala, eta orduan gure politika berresten duela zuen partetik, naiz eta modu simboliko batean izan, eta horrek niri poza ematen dit, eta ni horrekin gelditzen naiz, uste dut oso datu esanguratsua eta importantea dela. Bueno, beste iruzkinek egin nahi izkaldin bada, nik osoko zuzenketa bozkatzea proposatuko nizueke. Bai? Osoko zuzenketa bozkatuko dugu, PSek aurkeztutakoa, aldeko bozkak, kontrakoak, abstentzioak, 6 aldeko bozka,
3 abstentzio eta 12 kontrako, beraz aurrera egingo dugu, eta kasu honetan EAJak aurkeztutako emendakinei emango diegu bide. Eskerrik asko eta arratsalde on denoi. Errenteriako EAJ-PNV udal taldean aurrekontuen osoko zuzenketa aurkeztea erabaki genuen. Naiz eta proiektuan hainbat gabezia antzeman ditugun eta horiek zuzendu eta hobetzeko asmoarekin aurkeztu dizkiogu jarraian azalduko dizkizuedan zuzenketak. Eta hauxe erabaki eta egin dugu EAJ-PNV alderdian oposizioaren ariketa modu eraikitzaile eta arduratsuan ulertzen dugulako. Gure herritarrekin hartutako konpromisoa helburu, errenteriarren interes orokorraren defentsan eta gure udalekintzaren ardatz nagusi den gizarte funtzioaren bokazioan oinarritzen dena. Horregatik guztiagatik, zuzenketa partzialak aurkeztu dizkiogu aurrekontuari. Proiektuaren alderdirik ahulenak zuzentzeko eta udal baliabideak lehentasunezkotzat jotzen ditugun arloetara bideratzeko. Jarraian gure zuzenketak banan-banan azaltzera pasako naiz. Lehenengo zuzenketa proposamena gazteen emantzipaziorako udal baliabideen birplanteaketa. Gure taldeak, eta nik uste udal gobernu taldeak ere, helburu bera partekatzen dugula. Udalak gazteen emantzipaziorako politikak eta baliabideak bideratu behar dituela. Orain arte martxan jarri diren proiektuak eta baliabideak, hau da etxebizitza komunitarioa eta emantzipaziorako diru laguntzak ez dira eraginkorrak izan. Etxebizitza komunitarioak 2019an abiatu ziren eta 2 urte hauetan zehar baja eta altak izan dira, baina ez dira plaza guztiak bete. Bestetik, emantzipaziorako diru laguntzen exekuzioa bajua izan da. 2019an exekuzioa ez zen 10.000 eurotara iritsi, eta iaz 20.000 euro inguruko exekuzioa izan zuen kontuan hartuta partidaren kontuan hartuta partida 80.000 eurokoa dela. Beraz, gure ustetan ez da helburua lortu, gazteek ez dituzte lagungarri ikusten jarritako baliabideak eta guzti hau kudeaketa txarraren eredu da. Zuzenketa honekin planteatzen duguna da, helburuak oraindik konpartitzen baditugu, azterketa bat egitea. Zer huts egin den aztertzeko edo zer hutsune dauden aztertzeko eta etorkizunera begira etxebizitzaren inguruan eta gazteen emantzipaziora zuzendutako politika eraginkorrak izan daitezen. Bigarren zuzenketa proposamena gazteen adikzio kimiko eta ez kimikoen azterketa da. Guztio gara jakitun COVID-19aren ondorioak latzak izaten ari direla. Pandemia gaixotasuna eragiteaz gain, gizarte mailan hainbat eta hainbat ondorio eragiten ari da. Oso kezkatua gaude gazteek edo gazte batzuk dituzten jarrera arazoekin. Krisi garai bat igaro ondoren edo bitartean egoera hauek areagotu egiten dira. Horregatik gaur egungo errenteriako gazteen argazki erreal baten beharra dagoela pentsatzen dugu. Behin argazkia edukita, gaztei laguntzeko eta beraiei bideratutako politika eta baliabide eraginkorrak implementatzeko aukera emango digulako. 3. eta 4. zuzenketak hurrengoak dira. Batetik, merkataritza eta ostalaritzan kontratazioak bultzatzeko laguntzak. Eta bestetik, herriko merkataritza sustatzeko kanpainak egitea. Kontratazioak bultzatzea ezinbestekoa dela iruditzen zaigu merkataritza eta ostalaritzako sektoreak momentu zailak bizitzen ari direlako. Beste urteetan ere aurkeztu izan dugu zuzenketa hau, baina orain ari garrantzitsuagoa iruditzen zaigu. Eta bestetik, herriko merkataritza sustatzeko kanpainak egitea proposatzen dugu, behin eta berriro urte hauetan herri bizia nahi dugula adierazi dugulako, eta tokian tokiko merkataritza sustatzeko politikak sustatu behar direla esan dugulako bai udal batzuetan, bai gure agerraldietan. Jarraian, 6. zuzenketara pasako naiz, non herriko mugikortasun segurua sustatzeko azterketa eskatzen dugun. Ezinbestekoa eta urgentea iruditzen zaigu lanketa hau egitea. Hau da, herriko puntu beltzak detektatzeko modu bakarra delako, gero beharrezkoak diren neurriak hartu ahal izateko. Ezinbestekoa da errealitatea ezagutzea neurri eraginkorrak hartzeko berriro ere. Herritarrak behin baino gehiagotan adierazi digut herriko puntu batzuk ez direla seguruak, baina guk herri osoko azterketa integral bat eskatzen dugu. 6. zuzenketari lotuta 5. zuzenketa dugu, zebrabideak argiztatzeko proiektua. Bai oinezkoen bai gidarien segurtasuna bermatze aldera beharrezkoa ikusten dugu zebrabideak argiztatzea. Gertuko udalerrietan mota hontako argiak daude zebrabideetan eta lagungarriak dira. Gure taldearen helburua herri segurua edukitzea da eta segurtasuna zentzu guztietan aplikatzea.
7. zuzenketa proposamena auto elektrikoentzako karga puntuen azterketa egitea da. Gobernu taldeak udal garajetan auto elektrikoentzako karga puntua jartzeko partida bat jarri du aurrekontu proiektuan, baina gure taldeak azterketa hau herri guztira zabaldu nahi du. Gure ustez, hemen gauden talde guztiok, ados gaudelako mugikortasun jasangarriaren alde apustu egin behar dugula, eta horregatik azterketa zabalago bat egitea eskatzen da, herritar guztiok aukera berdina izan dezaten. 8. zuzenketa, Alabergako auzoan parke estalpea egiteko proiektua egitea eskatzen dugu. Ez da estilo hontako egiten dugun lehenengo proposamena. Aurten Alabergako auzoan estalpea egitea eskatzen dugu, baina iazkoan ere antzeko ekintza bat adostea lortu genuen. Batetik, auzoko bizilagunei beste auzoetan dituzten aukera berdinak emateko. Adibidez, seguraldi txarra dagoenean, auzoko jendeak bertan jolasten ibiltzeko aukera edukitzeko, baina bestetik, gure alderdiak hainbatetan adierazi duen ekintza deszentralizatuan helburua ere laguntzen duelako, ez? Azken finean, udalak programatutako ekintzak deszentralizatzeko aukera ematen duelako horrelako estalpe bat egiteak. 9. zuzenketa proposamenak honela dio, haurtzaroan eta nerabezaroan indarkeria ekiditeko prebentzio eta sentsibilizazio kanpainak egitea. Tamalez, askotan indarkeria mota hau esparru pribatuan eman ohi da, eta ezinbestekoa da garaiz detektatzea. Detektatu ahal izateko, herritarrei tresnak eman behar zaizkie. Eta indarkeria mota honen inguruan kontzientzia sortu beharra dago eta gizartea sentsibilizatu behar dugu. Hau bai da, haurtzaroan eta nerabezaroan indarkeria ekin ahal izateko neurrietako bat. 10. zuzenketan, gizarte zerbitzuen karteran gizarte inklusioko baliabideak garatzea proposatzen dugu. COVID-19 ondorietako bat, babesgabetasun egoerak eta bazterkeria arriskua areagotzea da. Kasu honetan, gure udalerriak errenteriak ez ditu karterako zerbitzu guztia garatuak, eta guretzat oso garrantzitsua da batez ere une honetan, pertsona horien guztien, inklusioaren eta erreta egokiaren aldeko apustu argia egitea. 11. zuzenketa proposamena adinekoen etxebizitzetarako detektagailuak jartzea da, baina idazkaritzako txostena irakurri eta gero ezingo dela bozketara eraman irakurri dugunez, ez dizkizu eta azalpen gehiago emango, baina kasu honetan helburua zen pertsona helduak edo adineko pertsonak beraien etxeetan bizitzen jarraitu nahi dutenean, hauei baliabideak ematea, bizitza kalitate on bat edukitzeko eta aldi berean beraien segurtasuna ere nolabait bermatzeko. Eta gure azkeneko zuzenketa proposamena Gaztainoko igogailua da. 2021ko aurrekontuan Gaztainoko igogailuaren proiektua idazteko partida bat aurre ikusten zen. Egia da atzerapen bat dagoela, baina atzerapenak gure ustez ez du geldiaraztea suposatzen. Datorren urteko lehen hiruhilekoan proiektuaren erredakzioaren lizitazioa martxan egon daitekela uste dugu, eta beraz nahiko atzerapenarekin goazenez, aurten planteatzen duguna da proiektuaren idazketarekin amaitzea 2021ko konpromisoa delako eta obraren zati batekin hastea. Eta horregatik jartzen ditugu 475.000 euro. Hauek dira Errenteriako EAJ PNVk aurkeztutako zuzenketak. Eta aurrez aipatu bezala, zuzenketen xedea, udal aurrekontu proiektuaren alderdirik ahulenak zuzendu eta beharrezkoak dituen doikuntzak ezartzea. Aldi berean, errekurtsoak lehentasunezkotza jotzen ditugun arloetara bideratzea. Hala nola, gizarte zerbitzuak, hirigintza, ekonomia sustapena, mugikortasuna, trafiko eta segurtasuna, ingurumena edo gazteria bezalako arloetara. Eskerrik asko. Eskerrik asko Eli, eta erronda bat zabalduko dugu berriz. Elkarrekin Podemos hasiko da. Perdón? Vale, barkatu. Yo voy a ser breve porque antes, cuando he presentado nuestra opinión sobre el presupuesto que presentamos, sobre cómo se han llevado las negociaciones, no tengo más que reafirmarme. Es verdad que podemos compartir, hablando de las enmiendas parciales del PNV, podemos compartir algunas de las enmiendas parciales que habéis presentado y además las entendemos como en algún momento ha llegado a decir Garasi con otras enmiendas y con otras propuestas,
las entendemos que eran complementarias a las que nosotros estábamos presentando, porque era incluso simplemente aumentar una cantidad. Por eso yo en determinado momento sí que pensé que podríamos llegar a un acuerdo. Por lo menos esa es la sensación que yo tuve. Presentáis las enmiendas, os presentamos una, no quiero decir contraoferta, sino bueno, pues un seguir intentando negociar, que es, y vuelvo a reiterarme, que es la línea en la que hemos trabajado desde el equipo de gobierno desde el principio. Se vuelve a decir que no y aún así se presenta una propuesta mejor y al PNV solo le sirve, aunque no sé si le parece bien o mal, pero solo le sirve para dar una abstención. Me descoloca porque es verdad que tenía la sensación de que estábamos navegando en el mismo río y no me deja más que seguir pensando que no todos tenemos el foco de nuestras prioridades puesto en el mismo escalón. Mila esker. Eskerrik asko, Maite. EAJ zerbait esan nahi zuen? Zue. Bueno, muy brevemente también. En nuestro caso, habiendo visto las enmiendas que ha presentado el PNV, yo diría que podríamos estar de acuerdo en casi todas las propuestas que se hacen, pero tenemos un problema con lo que se propone disminuir en todas las propuestas, entonces no las vamos a apoyar. Es decir, no podemos, si estamos proponiendo nosotros una política de rehabilitación diferente, aumentar, no podemos aceptar que se rebaje la partida de las ITES. Lo mismo pasa con Atlántica al Día, mantenimiento de parques y jardines. Hay un montón de partidas, la de Haurtxokos y Gaztelecus, con lo que no vamos a apoyar las propuestas, salvo la última, la del ascensor de Gaztaño, con la que estamos de acuerdo. Bueno, saiatuko naiz ez luzeegia izaten, konturatu zeraten lehen soek aurkeztu zituen enmienda partzialen inguruan ere naizela detailean sartu. Orduan, naiz sartuko PNV-koen detailean, uste gainera nahiko, zehazki aurkeztu ditula helik, bai adirezi nahi dela nolabait guk argi eta garbi bi bileratan adierazi genuela gure iritzia zer gehiago, zer gutxiago, zalantzari gabe, baina bi proposamenetan zalantzari gabe zeuden eta hemen badaude guk egoki ikusten ditugune proiektuak zalantzari gabe, eta guk horren aurrean, bai SOErekin, bai EAJarekin, egin genuena izan zen, hau da gure iritzia, guk horrela formulatuko genduke hau, guk beste buelta hau emango genioke, hau oso interesante ikusten dugu, nik zer dakit. Hori guzia eginda gero, mahai gainean jarri, guk akordioa ekonomikoa ere badan enean, zalantzari gabe, eta hori horrela izan da aurreko 2 urtetan, kopuru bat jartzen dugu mahai gainean, iritzi bat ematen dugu emendakin horien inguruan, eta kopuru bat jartzen dugu. Eta horri PNVk eutsi egiten dio, eta hor bide bat egin dugu. Eta nik zinez adierazi behar dut, pena dedala uste nuelako akordioa erdietsi genezakela, ulertzen dut Maite Gartziak esplizitatu du, nik ez dakit esplizitatuko nukeen edo ez, baina egia da baiezko eta abstentzioaren inguruan horre sortu zaigula azken momentuan zailtasuna akordiora iristeko, baina nik bai uste dela importantea dela bai balioan jartzea uste dut tokatzen zaigula udal gobernu talde bezala, norabidea egiten danean eta debatea sortzen danean eta heltzen zaionean negoziatzeko aukerari, hasierako 700.000 euro horiek bihurtu ziren 1.229.000 eurotan parte bat erremanentetik, Gaztainoko igogailua bere osotasunean garatzeko dirua jarriaz, eta hasierako 350.000 euro horiek aurrekontuko partidatatik 529.000 eurora artekoak. Egia da guk horri baiezkoa
pentsatzen genuela, izan ere 2021eko aurrekariak hori pentsatzera generamatzan, 2021an 400.000 euro izan ziren aurrekontutik eta 400.000 gerakinetik, eta horregatik iruditu zitzaigun guk zinez akordioak nahi ditugulako, baina hitz egin behar da hortarako eta utzi egin behar zaie proposamenei eta kontraproposamenak egin. Guretzat beti da importantea zue gure ondoan egotea, badakizute, eta bilatzen dugu etengabe, eta zinez nik sinisten dut gainera, akordiotarako aukerak egon badaudela beti, eta beharrezkoa dela politika hortik eraikitzea. Eta hortan sinisten dugun heinean, bide hori egin genuen, eta guretzat ere eskaintza egokia zala konsideratzen genuen, eta azkenean ez dugu lortu erdiestea, eta egia da, nik pena badaukadala, segurazki tokatzen zaidan heinean Ogasun zinegotzi izatea ere, gustatuko zitzaidakeen akordioa gauzatzea. Uste dut baldintzak egon bat zeudela, eskaintza etzala txarra, baina ulertzen dut baita ere, bakoitzak bere tokian jartzen dituela bere mugak. Eta nik hori esan nahi nuen, eta enaiz sartuko, nik uste zueko zinegotziak pixka bat egin duela, nondik entzen dituzuen partidatako diruak, eta orduan nien nahi sartuko hori zehaztera, uste dalako neurri batean agerian jarri dirala, guretzat ere lehentasunezkoak diran beste hainbat lekutatik entzea proposatzen dela, eta hori ere ez dela guretzat onargarria. Beste inork hitza hartu nahiko luke? Ez, besterik gabe eta negoziazioaren inguruan esandakoaren harira, egia da, gobernu taldeak interesgarriak iruditzen, gure zuzenketak interesgarriak iruditzen zitzaizkiola, horrela adierazi izan, gu ere adosteko pres ginen, hitz egiten egon ginen, egia da 1.200.000 kantitatea ematen zitzaigula, 700.000 euro gerakinetik adierazi zaigun bezala gaztainoko igogailua egiteko, eta 529.000 euro aurkeztu genituen beste proposamenak, nahi genituen proposamenak aurrera eramateko, eta guk adierazi genuen ados ginala, adostasun horretan bat egintozela, zuek interesgarriak ikusten zenituztelako gure zuzenketak, eta nolabait onartzen zenutelako aurrekontu proiektua gure zuzenketak hobetzen zutela, eta guk adierazi genuen gauza bakarra izango zen gu abstentziora joango ginela. Ez genuela negoziatzera joan, orain zuentzako ez bada nahikoa izan gure abstentzioa, ulertzen dugu bakoitzak gure bideak eta gure politika egiteko moduak dauzkagula, besterik gabe. Ez zenituzten gure aldeko bozkak behar, gu abstenitu egingo ginela adierazi genuen argi eta garbi, baina beste batean izan beharko du. Eskerrik asko. Beste hitzartzerik? Nik besterik gabe, beste inorkitza hartu nahi ez baldin badu, bai adieraztea, zintzoki eduki dugula borondatea, bai batzuekin zain besteekin adostasunetara iristekoa. Eta nik uste dut horren adierazgarri dela, aurreko bi aurrekontu proposamenak, edo bi aurrekontuak lantzerakoan baino diru gehiago jarri dela mahai gainean, eta uste dut azkenean dirua jartzen den diru kantitatea ere badala borondate horren adierazgarri. Eta uste dut inolako momentutan gure iritzia adierazi dugunean ez dugula proposamenak, oposizioaren proposamenak gutxiesteko asmorik inola ere izan. Iruditu izan zaigula eduki ditugun bileretan gure iritzia interesgarria izan zitekela zuentzat, batez ere emendakinak hobetze aldera, eta desde luego modu negatiboan irakurriak izan baldin badira, edo modu negatiboan irakurri ditugula uste izan baduzue, desde luego ez dugu elkar ulertu. Eta gure nahia ez da inolako momentutan hori izan, batzuekin zein besteekin saiatu ginen gure iritzia adierazten zuek egindako proposamen horien inguruan edo emendakin horien inguruan, ulertzen degulako ere elkarlana horrela bakarrik lor daitekeela, hitz eginez, bakoitzak egiten dituen proposamenen aurrean besteak zer iritzi edo zer ikuspegi duen adieraziz, eta hori dela lankidetzarako marko bat zabaltzea, eta proposamenak lankidetza eskatu danez momenturen batean, nik zinez uste dut aurrekontuak adostea eta aurrekontuen barruan proiektuak eta ekimenak adostea badela benetan lankidetzarako oso aukera polita. Eta nik behintzat
ilusioa banuen, uste dute honetan jardun garenok ilusioa bagenuela, nolabait, orain arteko bideari jarraiki, beharrez izan arren gobernu taldearen, baina adostasun handiagoarekin onartzeko aurrekontu hauek, baina saiakera egin dugu ez da posible izan, eta ez da ezer gertatzen, datorren urtean beste aukera berri bat edukiko dugu. Eta edozein kasutan bai reafirmatzea pixka bat dagoeneko Garazik esan duen horretan, ez? Azkenean norabide eza leporatzea gobernu talde honi uste dut, hitz hutsetan geratzen dela, norabidea eduki badugulako, beste gauza bat da ez partekatzea, eta hori oso zilegi da ez partekatzea. Baina gure norabidea oso argia da eta oso sendoa da. Eta agintaldi honen amaierarako, agintaldi planak eukiko duen garapen maila oso handia izango da, besteak beste, aurrekontu honi esker, benetan aurrekontu igoerak aukera eman digulako agintaldi planeko proiektu askori bultzada garrantzitsua emateko. Eta, espero dut, gu ere gai izango garela aurrekontu handi hau ongi kudeatzeko eta benetan agintaldi planari bultzada handi bat emateko. Hau esanik, bozketara pasatuko gara, eta egia esan bozketa luzea dugu, EAJaren emendakinak banan-banan bozkatu behar ditugulako lehendabizi, eta ondoren aurrekontu proposamena bere osotasunean. Orduan banan-banan, salbu eta 10garrena, 11garrena, salbu eta 11garrena. Orduan, lehenengo emendakinaren aldeko bozkak, esango ditut zeintzuk diren edo beharrezko ikusten dezue, gazteen emantzipaziorako udal baliabideen berplanteak eta aldeko bozkak, kontrako bozkak, konforme aldeko 3 bozka eta gainontzeko 18ak kontra. Bigarren emendakina gazteen adikzio kimiko eta ez kimikoen azterketa da, aldeko bozkak, 3 aldeko bozkak, kontrako bozkak, gainontzeko guztiak, 18. Hirugarren emendakina merkataritza eta ostalaritzan kontratazioak bultzatzeko laguntzak da, aldeko bozkak, kontrako bozkak, 3 aldeko eta 18 kontrako, 4. zuzenketa proposamena herriko merkataritza sustatzeko kanpainak da, aldeko bozkak, kontrako bozkak, 3 aldeko eta 18 kontrako, 5. zebrabideak argiztatzeko proiektuari egiten dio referentzia, aldeko bozkak, kontrako bozkak, 3 aldeko eta 18 kontrako, 6. zuzenketa proposamena herriko mugikortasun segura sustatzeko azterketa da, aldeko bozkak, kontrako bozkak, 3 aldeko eta 18 kontrako, 7. zuzenketa proposamena autoelektrikoentzako karga puntuen azterketa da, aldeko bozkak, kontrako bozkak, 3 aldeko eta 18 kontrako, 8. zuzenketa proposamena Alabergako auzan parkestalpea egiteko proiektua da, aldeko bozkak, kontrako bozkak, 3 aldeko eta 18 kontrako, 9. zuzenketa proposamena Urtzaroan eta Nerabezaroan indarkeria ekiditeko prebentzio eta sentsibilizazio kanpainak, aldeko bozkak, kontrako bozkak, 3 aldeko eta 18 kontrako, 10. zuzenketa proposamena gizarte zerbitzuen karteran gizarte inklusioko baliabideak garatzea da, aldeko bozkak, kontrako bozkak, 3 aldeko eta 18 kontrako, 11. bertan bera geratzen da, eta 12. eta azken proposamena izango litzateke gaztainako igogailua, aldeko bozkak, kontrako bozkak, konforme 3 aldeko eta 12 kontrako. Barkatu 9 aldeko eta 12 kontrako. Hainbeste aldiz esan dut 3, barneratuta geratu zaidala. Konforme eta emendakinak bozkatuta, orain aurrekontu proposamena bera bozkatzera pasatuko gara. Eta beraz, jatorrizko proposamena bozkatzen dugu. Aldeko bozkak, kontrako bozkak, 12 aldeko eta 9 kontrako. Modu honetara, 2022. urterako Errenteriako udalaren aurrekontua onartuta geratzen da. Bederatzigarren puntua,
Proposamena da, Errenteriako udalaren kudeak eta materialerako gomendioa Polizia eta Larrialdietako Euskal Akademiari, Euskal Poliziaren oinarrizko eskolako agente kategorian sartzeko hautaketa prozesu bateratuak kudeatzeko. Hemen inork zerbait esan nahi du? Barkatu nahore. Onartzeko eskumena duen organoa udal batzarra, aurretik antolaketa batzorde informatzailearen diktamenarekin. Euskal Autonomia Erkidegoko udalak gonbidatu dituzte baterako hautaketa prozesua burutzera udaltzaingoko oinarrizko eskalako agente kategorian sartzeko Polizia eta Larrialdietako Euskal Akademiaren aldeko kudeaketa materialen gomendioa burutzea. Hau da, udalei proposatu zaie akademia gomendatzea hautaketa prozedura gauzatzeko beharrezkoak diren jarduera material tekniko eta zerbitzu jarduera guztiak. Udalen artean, lanpostu horietako hautaketa prozesua burutzea bereziki zaila da epaimahaiak osatzeari eta probaktibitateari dago. Bestalde, kontuan izan behar da, hainbat lan eskaintza publiko eta deialdi aldi berean egiten direla. Udaltzaingoko oinarrizko eskalan agente kategorian sartzeko hautaketa prozesuetarako. Halaber, abantaila ditu eta eraginkorragoa da hautaketa prozesu bateratua burutzea jarduera esparru komuna ezartzea. Errenteriako udalak proposatutako kudeaketa gomendioaren xedea da Polizia eta Larrialditako Euskal Akademiari udaltzaingoko oinarrizko eskalako agente kategorian sartzeko 10 plaza hautatzeko prozesua burutzeko beharrezkoak diren jarduera material tekniko eta zerbitzukoak burutzea. Aipatutako plaza horiek 2021 baterako lan eskaintza publikoan sartuta daude. Zuzenbide oinarriak kontuan hartuta, Giza-baliabideetako arduradunaren txostena eta idazkari orokorrak oniritzia eman dio, Giza-baliabideetako delegatuak egindako erabaki proposamena eta giza-baliabideetako arduradunak espedientean jasotako akordio proposamenari emandako adostasuna ikusita, udalbatzarrei proposatzen zaio lehenengoa onartzea kudeaketa materialen gomendioa Errenteriako udalak, Polizia eta Larrialdietako Euskal Akademiari egindakoa udaltzaingoaren oinarrizko eskalako agente kategorian sartzeko hautaketa prozesu bateratuan kudeaketarako akordio honi eransten zaiona, bigarrena alkate almentzea dagokion dokumentua sinatzeko eta hirugarrena akordio horren berri ematea Polizia eta Larrialdietako Euskal Akademiari. Eskerrik asko Nagore eta eskerrik asko Irune eta Mikel. Iruzkinek egin nahi da edo alderarik gai honen inguruan. Konforme bozkatu egingo dugu beraz. Aldeko bozkak. Aho batez onartzen da. Hamargarren baina gore, konforme. Hamargarren puntua proposamena da, kiroli instalazioen zerbitzu publikoa kudeatzeko moduaren aldi baterako aldaketa baldintzatua preventiboa, gai hau diktaminatu gabe dago, eta beraz ulertzen dut bozkatu beharko genukela urgentzia, baina Nagore hitza emango dizut eta... Alkateak aipatu bezala, udalbatzarrari dagokio, gai hau onartzea, baino ezinezkoa izan da dagokion batzordean diktaminatzea, presa kontuen gatikan, hain zuzen ere, hau guztia dator, kirol instalazioaren zerbitzu publikoa kudeatzeko emakidadunak, abenduaren bian arratsaldean sartutako idatzi baten ondorioz, ordurako batzordetako deialdiak eginak zeuden, tartean abenduko zubiko egun horiek, batzordeak egin zirenean, eta plenoko deialdi egin zenean, eta oraindik gai ere guztiz landu gabe deneukan, hainbat departamenturi eragiten die, eta orduan plenoko gai zerrendan gai sartu zela, baina esan bezala diktaminatzerik etzan izan. Orduan, gure udalaudi organikoaren baitan, 59. eta 81. artikuluen baitan, urgentzia berretsi beharko litzateke, gai zerrendan txertatua izateko, gai zerrendan txertatzearen berrespena gauzatzeko, eta behin hori bozkatutakoan, eta gehiengo soilez onartzen bada, gaia bera bozkatu alko litzateke, bozkatu eztabaidatu eta bozkatu alko litzateke. Orduan, nik uste besterik gabe, gaian sartu aurretikan, dokumentazioa eta jaso dezute, hori bozkatu beharko genuke lehendabizi eta gero gaiaren azalpenetan
sartu bere kasuan. Konforme, beraz, gai ordenean bertan txertatu eta gaia aztertzera pasatzea, bera, albidetzen dugun edo ez bozkatuko dugu, bale? Orduan, bozkatzera pasatuko gara edo honen inguruan zerbait esan behar duzue? Bueno, hoy al mediodía he mandado un correo pidiendo que el punto se quede encima de la mesa. Voy a intervenir. Yo creo que, entiendo que con la votación de la urgencia ya quedaría determinado si se queda o no el punto encima de la mesa. Yo hago esa interpretación. Que hago esa interpretación, que al final hemos pedido que se deje el punto encima de la mesa, lo vamos a volver a pedir. Entonces, hago una intervención ahora para hablar de la urgencia, pero vamos a solicitar que el punto se quede encima de la mesa. Porque creemos que es un tema de esta envergadura e importancia, y teniendo en cuenta las repercusiones que puede conllevar en cuanto a la prestación del servicio, pero también las consecuencias jurídicas y económicas, no se puede trabajar de esta manera. Hemos recibido la documentación con unas horas de antelación del Pleno, cuando teníamos que haberla recibido con 48 horas de antelación, según el ROM, y no hemos tenido el tiempo suficiente para estudiar el tema con el rigor que requiere. Además, nos asiste el derecho a todos los grupos a recibir la documentación con el tiempo suficiente para poder trabajarla. Además de irregular, creemos que no es recomendable teniendo en cuenta el tema del que estamos hablando. Nos están pidiendo que renunciemos al aprobar este punto a nuestros derechos como corporativos por no haber previsto con el tiempo suficiente un tema como este y forzarnos a tomar una decisión sin tener toda la información necesaria y sin cumplir los plazos que el ROM establece para que todos los concejales cuenten con el tiempo suficiente. Y, por tanto, solicitamos que el tema se quede encima de la mesa y se convoque un pleno extraordinario para poder estudiar la documentación con tiempo. Bueno, nik uste dut azalpena teknikoa izan behar dela, baina teknikoa ere emango dela eta uste dut idatziz egin dela, bai, eman direla honen inguruko azalpenak. Hain justu hitz egiten ari gara salbuespeneko egoera bati buruz, hitz egiten ari gara urgentziazko egoera bati buruz, hitz egiten ari gara abenduaren 3an jakinarazi zitzaigun egoera baten aurrean eman behar dugun erantzunari buruz, eta zuek txostenak gaur jaso dituzue, baina guk geronek ere gobernu talde gisa gaur jaso ditugu, esan nahi horretan ez dagoela, Bai, badakigu, esan nahi oso azkar gabiltzala eta oso presaz gabiltzala, baina kontua da mahai gainean daukaguna dela. Eta batzuetan horrelako erabakiak hartu behar izaten dira. Badakizue 20.000 biztanletik gorako udalerri gisa behartuta gaudela kirol instalazioak irekita mantentzera. Dagoeneko enpresak jakinarazi du abenduaren 31an utziko diola zerbitzu emateari, eta guk horren aurrean erabakiak hartzea beste erremediorik ez daukagu, eta erabakiak hartzekotan eta dagokigun arduratik kirol instalazioak irekita mantenduko baditugu, gaur tratatu behar dugu gai hau. Orduan, hori da daukagun egoera, eta hau esan da, ez dakite nagore osatu nahi duzun. Hori da, alkateak esan duna jakin gehitzearen bakarrik, enpresari aurkeztu duen idatziaren erantzuna, alkate dekretu bidez, goizean jakinarazten zaio, argi eta garbi udalaren argudioa da, ezin dula emakida bertan bera utzi, txosten juridikoa dago, kontratazioko eta ondareko teknikariarena, nire oniritziarekin baita ere, alkatetza dekretu hori jakinarazten zaio, ohartarazten zaio emakidadunari zeintzuk diren bere betebeharrak eta agindu hori urratuz gero hartuko lirateken neurriak, baina aldi berean ikusten dugu bere idatzia hor dagola, naiz eta ezin duen alde egin, alde egingo dula adierazi du argi eta garbi, orduan nolabaite beste aukerak ere jorratu beharrean aurkitu gara, injustu ere alkateak esan duen bezala, gutxieneko zerbitzu bat bete beharrekoa dulako udalak bere eskumenen baitan, eta naiz eta beste lizitazioa abian jarria daukagun, lizitazio hortatikan iratorritako emakidadun bat eduki bitartean, hor hutsune batekin aurkitzen gara, eta ez dago beste biderik udalak zuzeneko kudeaketa bere gain hartzea baino. Eta hori da, injustu ere, planteatu
dena gai zerrendako puntu honetan. Eta zuzeneko kudeaketa hori gauzatzeko, aldaketa hori gauzatzeko, naiz eta behin-behinekoa izango litzatekeen eta aldi berean beti ere baldintzatua, benetan abenduaren 31an enpresak esan duen egoera hori gertatuko balitz, hobeto esan da urtarrilaren batean, esan bezala behin-behinekoa eta baldintzatua, baino aldaketa hori gauzatzea udalbatzaren eskumenekoa da. Orduan horregatikan ekartzen dugu onera. Eta esandakoaren baitan, mantentzen baldin bada eskaera gainean uztearena, bozkatu egin beharko litzateke. Bai, gaur goizean, eguerdi aldera izaken mailaren ondoren saiatu naiz erantzuten eta ematen azalpenak zergatikan gaurko udalbatzarrean ebatzi beharko litzatekeen gehien bat ibilbidearen hasiera bakarrik delako gaurko udalbatzako akordioa. Gero, hau gauzatzeko hainbat erabaki, ekintza administratibo gauzatu behar dira, eta hori edana gauzatzeko zenbat eta gehiago atzeratu gaurko erabakia, orduan eta konplexuagoa da. Eta gero, bestalde, adierazioan bezala, eta gero jarraian daukagun beste puntuarekiko, hori bai ezinbestean gaur hartu beharreko erabaki bat da, ordenantza fiskalen ingurukoa, eta erabateko lotura dauka aurretikan 10. puntu bezala daukagun horrekin. Orduan, bigarren erabaki hori ordenantza fiskalena ezingo litzateke atzeratu, baino atzerago, bestela ordenantza fiskal horiek behin betiko onartutzat geratuko liratekelako, eta orduan bai egongo ginatekeela urtarrilaren batean zerbitzu honengatikan ez kobratzeko euskarririk gabe, eta hori bai izango litzatekeela oso larria. Orduan, hurrengo puntua erabat lotua dagoenean honekin, hau ere presaz gaur hartu beharreko erabaki bat litzateke. Teknikoki horrela ikusten dugu. Hortikan aurrera, azkenean mahai gainean geratzen baldin bada, orduan ezin da eztabaidatu, ezin da bozkatu, eta bere ondorioak ere izango dituzte, eta ikusi beharko genduke, zer egin beharko litzatekeen kasu hortan. Pixka bat hori jakin, gaurko udalbatzarrera sartu aurretikan gai hau eta landu aurretikan eta ere teknikoki izan gendula guk ere zalantza hori eta planteatu gendula ezoiko pleno bat eta egin genuen egutegi bat eta ikusten genuen ez zela bideragarria, ez dalako hilabete normal bat abendua. Orduan, 15 egunera gaude, urtea amaitzeko 15 egun falta dira, lan egunak horietatik dira direnak, eta ez gaude hilabete normal batean ere horrelako erabakiak asko atzeratzen egiteko. Orduan, pixka bat hori guztia, teknikoki ere, baloratu behar bere momentan. Eta hori da pixka bat, azkenean niari nahiz hitz egiten, udal teknikarien izenean, baina lantalde bat gaude, gai honen inguruan, kontratazioko arduraduna, aholkulari juridikoa, kontu hartzailea bera, izaleetako arduraduna, Mineroni, gaude SOS egoera batean eta lanean gai honen inguruan, eta txostenak dokumentazioa osatu da ahal izan dugun momentuan. Guztia hizkuntzetan eta ikusiko ditute dokumentazioa, dokumentazio desente da, noski, baina plenora bi puntuak sartu ditugunerako eta osatua daude, legez eskatzen duen, txosten juridiko, ekonomiko eta guztiekin. Hori horren egia da, dokumentazioa, zinegotziak izarek esan den bezala, ete bat dago, hori guztia aurkezteko, baina baita ere, salbuespeneko egoera batzuk aurre ikusten ditu Romak, eta justu aukera hori da erabiltzen ari gerana. Eta ez dut uste gehiegitan horren abuso edo erabilera okerra egin dugunik orain arte. Saiatu gara beti, diktaminatuta dato zaiak, posible den guztietan. Esango nuke, portzentai altu batean, baina kasu honetan, bai puntu honetiko eta bestearekiko erabat ezinezkoa izan. Nik badakit zinegona sortzen dula eta erabatu ulergarria da. Ez dakigu ere nolabait aurrean daukagun momentu honetan estenategi hori gauzatuko dan, edo mehatxu hori, nolabait mehatxuzko estenategi hori gauzatuko dan.
eta hau baldintzatuta dago horren gauzapenera, beraz, hemendik eta urte bukaerara bitarte, gauza desberdinak gertatu daitezke, gerta daiteke mehatxu hau gauzatzea, edo gerta daiteke mehatxu hau, mehatxu soilean geratzea, eta gai izatea egoera hau berbideratzeko, ze guk behintzat eskua luzatuta daukagu, eta negoziaketa zabalik dagoela ulertzen dugu, beraz, datozen egunetan pentsatzen dugu gerta daitezkela mugimenduak, eta hala baleude, mugimendu horiek baleude, desde luego zuekin, zuek jakingo zenukete hoien berri bai, baina egia da bestela oso salbuespeneko egoera batean gaudela errealitate baten aurrean, zeinetan enpresa batek legalki egin ezin duen zerbait egingo duen, eta hori enpresak berak aitortzen du, badakiela, ez duela horrelako erabaki hori hartzeko inolako eskubiderik, baina egiteko determinazioa daukatela, eta gero bestetik badakizue, 20.000 biztanletik gorako udalerria garen neurrian, gure ardura dala, momentu honetan ere, hain salbuespenekoa den momentu honetan ere, erabakiak hartzea arduraz, kirol instalazioak urtarrilaren 2an edo urtarrilaren 1ean berdin dit, irekita manten daitezen, eta desde luego beste aukerarik ez dugu ikusten. Orduan, beste alternatibarik balego, jarriko batzen dute mai gainean, aztertuko genuke, baina eske alternatibarik ez dago. Eta badakigu presaz eta korrika erabakia hartzea dela, baina gero honentzat ere, gobernu talde honentzat ere presaz, urgentziaz, baina hala beharrez hartu beharreko erabakitzat daukagu, eta Nagorek esan duen bezala, lantalde oso bat ari da gai hau aztertzen eta kudeatzen, eta ulertzen dugu hau egiteko aukera ematen duela Romak, eta ezin dugula ere aukera hau pasatzen utzi, bestelako soluzioak okerrago direlako, eta ez digutelako bermatzen, bermatu nahi duguna, hain justu kirol instalazioak datorren urtean ere zabalik egotea. Eta hau esanik, bai. Eta bihar edo ezoiko udalbatza bat deituko balitz, garaiz ibiliko ginateke prozesu aurrera eramateko edo ez? Ez. Hurrengo puntua onartzeak onartu gabe ez dauka zalantza gehiegirik, eta gaude berriro, naiz eta bihar edo ez, edo ezagunetan gauden ja. Asteazkena da gaur. Tira da, astelena berdin zait. Udalbatza bat egin, aurretikan orduan bai diktaminatu beharko genduke, batzorde bat, horrekiko epeak ere egoera normaletan egiten baditugu, badakizue, 2 lanegunak direla, sartzen gara egoera komplexu batzutan ikusi badezute, gero dago aukera hori guztia oraindikan aztertzen ari gera, udalak bere kabuz edo bere baliabide propioari enkargatuz, horrek bere espedientea darama, hori guztia landu behar da, hori guztia lantzen ezin da hasi erabaki hau hartu aurretikan, enpresari ere dokumentazio guztia formalki eskatu beharko genioke, pasa behar digu langile guztien zerrenda, proveedorena, zerbitzuena, hau da guztiarena. Orduan, hori zenbat eta gehiago hori guztia eskatzen ezin dugu hasi ez ere, guk ere euskarri bat eduki gabe, dala zuzeneko kudeaketara pasatzeko naiz baldintzatu izan akordia hori gauzatu arte, orduan guztia atzeratzen zaigu eta sortzelera hori data batzutan non ez dago ikusten, niondikan inora ere, bestela ere estalia izango baldina da, zarrilaren batean edo bertintzait bian, irekita edukitza estalakuntzat, zenbat eta gehiago luzatu hau, orduan eta komplikatu gaua, ez esatearren ezinezkoa. Eta orduan bai, langileak eta justu, ze egoeretan geratzen diren eta gauza horiek dena. Baina kudeaketa guzti hori egiteko, esan nahi dut, langileen kudeaketa hori txosten horiek egiteko ez da beharrezko erabakia hartuta egotea, ez? Esan nahi dut, guzti hori lantzen joan daiteke eta gero erabakia hartu. Baina guk formalki enpresari guk momentu honetan gaur jakinarazi dioguna da ezin dula alde egin. Eta zeintzu diren alde egiten badu ondorioak. Orduan, ez dauka zentzurik, beste nola baiteko akordio hori udalbatzak hartzen ez duen bitartean, enpresari justu gaur hartu dugun erabakiaren aurka joan dokumentazioa eskatzen egotea. Hora, pasa behar dizkigu langileen kontratu guztiak, beren egoera intzinatasuna, beren oporrak, beren dauzkaten
indarrean, eta bar, eta bar. Hori guztia eskatzea, esaten ari gerenean, ezin dutelakon, ez da oso zentzuzka behar dugu akordio bat, nun, esaten dugu, ezin dute zerbitzua bertan bera utzi, baina aldi berean, bada ezpada jartzen dugu abian beste prozedura bat, dala zuzeneko kudeaketa gure ganatzea aldi baterako eta baldintzatua, eta akordio horren baitan bai, eskatzen gainontzeko dokumentazioa. Nola baitez, paraleloan bi espedienteari gera jorratzen. Gure argudio nagusia da ezin dutela jun, eta hori garbi daukagu eta jakinarazi diegu, horren aurrean beren errekurtsoiarekin eta bar, ikusiko dugu zein dan erantzuna, eta aldi berean, bada ezpada, abisatu digutelako, zeren posible zuten agian ez abisatu eta urtarrilaren batean ez daude hemen, abisatu digutelako, ematen digu aukera, zerbait egiten hastea, bada ezpada, zeren beraien idatzea oso laburra, konkretoa, da, eta esaten du, abenduaren 31an zerbitzua bertan bera utziko dutela, eta maititzeko ematen dutela. Orduan, bai ala bai, aurkitzen gera, erabaki hau hartu beharrean. Gu kudeatzeko, gizarte segurantzarekin, eta bar, eta behar ditugun, hainbat eta hainbat lanketa. Yo no es por, o sea, esto no es una cuestión técnica lo que voy a señalar. Esto es difícil de gestionar porque vistos los informes por encima, claro, así en transversal, lo que se señala en los informes es la posición inequívoca del ayuntamiento de que va a defender que la empresa tiene que mantener la prórroga forzosa. Entonces, entendemos perfectamente que en un municipio de 20.000 habitantes, por lo menos aquí, haya que mantener el servicio abierto y entendemos que haya que tomar las medidas que haya que tomar. Pero es que se nos ha pasado los informes, que es que no tenemos ninguna información más y nos encontramos en este momento en el que tampoco sabemos exactamente, porque tampoco se nos ha explicado cuál es la fecha límite a la que podríamos ir en una situación extraordinaria, pero extraordinaria para todos, también para la oposición, teniendo en cuenta que el escrito de la empresa es del 3, estamos a 15. Quiero decir, y se nos presenta el informe de justificación de este expediente, que no informe de gestión de la posible alternativa que esperemos todos que no se produzca. Pero es que para mí lo fundamental es eso, porque es verdad que la empresa, a la hora de pasar la información para los pliegos, todos los datos de subrogación y tal ya tenían que estar hechos. Si ahora se va a pasar a una gestión directa, evidentemente hay que requerir más información, pero eso es absolutamente independiente al acuerdo que se adopte en el Pleno. O sea, la empresa lo que te ha transmitido es la voluntad de dejar de prestar el servicio y para prestar el servicio se le requiere la información, más allá de que se le advierta, me imagino, de las consecuencias jurídicas que pueden tener también para ello el no ejercer una prórroga forzosa, y entiendo la voluntad, o por lo menos así lo entendemos desde este grupo, de este ayuntamiento de defender hasta última instancia esa posición, su obligación de mantener la prórroga forzosa, que por otro lado es lo único que queda claro de manera inequívoca al leer los informes. Entonces, claro, yo ya entiendo que esto es una situación excepcional, eso lo podemos entender todos, y desde luego nadie queremos como consecuencia que se cierre el polideportivo, ni que los trabajadores tengan ninguna consecuencia, pero yo creo que aquí hay que tratar en una situación excepcional de respetar las situaciones de todos. Y claro, si para traer una situación excepcional venimos a un pleno ordinario, yo me pregunto qué hubiera pasado si este pleno ordinario fuera dentro de 2 días. ¿Se hubiera convocado hoy un pleno extraordinario, hoy porque hoy es el último día? Claro, lo que no podemos pretender es trasladar a un procedimiento ordinario una situación extraordinaria. Esto es, no se puede convocar mañana un pleno, o pasado mañana, o el sábado, porque hay que convocar una comisión previa, porque hay que darle con los plazos de antelación. Hombre, no, habrá un intermedio. Pues convóquese un pleno extraordinario
Yo lo que quiero saber es exactamente cuál es la fecha, sobre todo por el tema de las ordenanzas, porque el otro entiendo que hasta que se ejecute se puede realizar todo ese trabajo de recopilación de los datos de subrogación, de todo lo que se indica desde Secretaría Técnica que hay que hacer en el propio informe. Eso se puede ir trabajando y si llega el caso que nadie lo quiera, pues se ejecute, se determine cuáles van a ser los mecanismos que se va a hacer, si va a ser una gestión con medios propios, si no. Pero lo de la ordenanza es verdad que yo que tenía el grupo teníamos la decisión de votar en contra de la urgencia. Desde luego, hombre, si a mí se me dice que es que la fecha límite para el tema de la ordenanza es hoy, pues, como se dice, me la tendré que envainar y por lo menos no votar en contra de la urgencia. Pero claro, eso es lo determinante, pero no para cumplir unos plazos ordinarios de comisiones de 24 o 48 horas. O sea, si es posible o no es posible, si hay voluntad o no hay voluntad, porque es que los grupos de la oposición, y entiendo que el equipo de gobierno por lo menos habéis tenido esos 9 días para conocer algo, pero desde luego con los datos que tenemos, o sea, que se presente hoy esto así, a mí me parece que, bueno, es bastante llamativo, entendiendo la urgencia de la situación. Lo que no compartimos es que la única solución sea que hoy se apruebe así, de esta manera. Y lo que solicitamos en ese sentido, intervenía la portavoz, es hasta dónde se puede llegar con el calendario hacia atrás, para que sea el último día, y pues, ahí nos pondremos. Bueno, nien naiz gai zuri beste atzera zera zenbaketa eginez azken eguna zein dan beste gaur ez dan beste fetxa bat emateko. Hori da guri teknikoki adierazi zaiguna, gaur dala gaur ona dokumentazio hau eta erabaki hauek hartzeko eguna, eta hau da guk ekarri deguna. Osasena, nien naiz gai beste atzerago beste data posible batute dagoen baloratzeko, eta uste dut iritzi teknikoarekin ekarri dugula proposamena gaur ona, eta aldatzekotan, data aldatzekotan, beraiek esan da aldatuko dugula, bestela desde luego aurrera egin beharko dugu. Ba, Irune. Ordenantza fiskalen argi eta garbi eta agian puntuatzaileak azaltzen du hobeto. Zer? Igual hobeto da Nagoreren aberarena erabiltzea, leku ezin da mugitu. Mikel, Irunek behar du. Ordenantza fiskalen gaiari buruz, urriko plenoan Udalbatzak hasierako onespena eman zion 2022ko ordenantza fiskalen aldaketaren hasierako onarpenari. Hori, ohiko prozedura jarraitu du, eta ohiko prozedura tartean dago jendaurrean jartzea. Ordenantza fiskalek badute oso tasatua, gainontzeko gozak bezala, eta orduan, hasierako onarpenaren, edo hasierako jendaurrean egoteko epea gaur amaitzen da. Gaur. Horrek esan nahi du bihar, alegaziorik aurkeztuko ez balitz ez direla aurkeztu, horrek esan nahi du bihar ja erabaki hori behin betiko bihurtzen dela. Eta berez argitaratu egingo genuke testu osoa eta indarrean hasiko litzateke egoten ordenantza fiskal hori urtarrilaren bateko epean. Orduan, bihartik aurrera, behin ja hasierako onarpen hori behin betiko bihurtu denean, ordenantza fiskalak ja onartuak daude 2022ko. Eta bakarrik egongo litzateke aukera berriz ere ordenantza fiskalen aldaketa bat bideratzea. Bere jendaurreko epearekin dela ordenantza fiskalen kasuan hilabetekoa. Horrek esan nahi du boletinera bidali eta bar amar, pues lasai ederrean otsailaren erdialdean kokatu gaitezkela. Otsailaren erdian, ez dugu egia esan ez dut egin. Ez dut egin kalkula, argita garbi dagoelako urtarrilaren baterako ez genukela izango kiroldegian ordenantza fiskalik. Kudeaketa zuzenera pasatuko bagina. Ze egia da ere
kudeaketa zuzenera pasatuko ez bagina, ez genukela ordenantza fiskalena beharko. Baina bi eszenatokiak mantendu nahi ditugu, bata edo bestea gertatu ezkero. Orain arte, ala zeuden, izaera tributarioko prestazio patrimonialak onartu genuenetik, biak egon dira bizikidetzan, erabat gai, ez da izan gatazkatsua, inork ez du alegaziorik aurkeztu inon, ulertzen da, ordenantza fiskalak bere horta mantentzen direla eta esplaza kobratzen direla, kudeaketa zuzenaren bitartez egiten baldin bada, eta bestela emakida bitartez. Orduan, guk urrian proposatu genuen derogatzea edo bertan bera ustea, emakida normal zijoalako eta zegokiolako ordenantza fiskalekin jarraitzea, eta eranon, horrek bai badu bere biziko urgentzia. Eta gaur erabaki behar da, bestela, suertatu daiteke gorari edo eszenatokirik okerrena. Debatearekin bukatzeko, guzti hau bere momentuan azaldu izan bazitzaigu, gure taldea desde luego etzan debate honetan sartuko eta ulertuko genuen urgentzia hori. Orain azalpenak behin jasota gero, ulertzen dugu gaur bozkatu behar dela. Baina azalpen guztiak edukita gero. Azalpenak falta dienean, akats hauek gertatzen dira, edo horrelako nahastetan sartzen gea, eta debatea luzatu egiten da, ez zegonean debaterik berez. Gaur egiten da, edo ez dago aukerarik, esan nahi dut. Orduan, urgentziaren botoan, bozkan abstenitu egingo gea. Yo me gustaría pedir 5 minutos de receso, si es posible, para poder comentar. Barkatu itxoin pixka bat. Gauzatxo bat bakarrik aipatu lehengo gunean bozeramaile batzordean, hau ez genuen komentatu, ez ginelako konturatu oraindik gauza honetan. Esan nahi dut, egunero ari gera lanean, eta gauza bat begiratzen jartzen eta idazten konturatzen zea, batean beste gauza bat, guere ari geran moduan bezala, kontziente izan bagina, aipatuko genuen, baita ere, hori ni bozeramaile batzordean egon izalako eta ez nolako ez aipatu. Gero la konturatuzako gauza. Gauza bat dira bederatziak orain justu puntuan, 5 minutu, konforme 9 eta 5 hemen.
coger un pluma. Oye, que me ha desaparecido un punto. Ahora qué Cristo he montado. Amaya, me ha desaparecido un punto, pero si tenía el 11. ¿Y el 11 dónde está? Ah, no, en Men. Oh. Mira, me quiero ir. Esta mañana ya he dicho que me quiero bajar del planeta. Yo lo informo, tiene que ser en el día de hoy. Ya, pensé que yo. Pero solo he dicho que me quiero bajar del planeta Tierra. ¿Cómo están esas veces? Porque Itziza ya da contacto estrecho, gobekozean, ordunkako itxasen dute, 10 metroko kable bat behar dutela behera, determinada, bai, se meten debajo del planeta, de la Unión. Bueno, bueltatu egingo gara plenora, errezesoaren ondoren eta 10. puntuan geunden, 10. puntua proposamena da, kirol instalazioen zerbitzu publikoa kudeatzeko moduaren aldi baterako aldaketa baldintzatu prebentiboa eta komentatzen ari ginen hori. Diktaminatuta ez dagoen arren, gai ordenean txertatzea edo lantzeko puntu gisa txertatzea litzatekela lehendabizi bozkatu beharko genukena, nolabait urgentzia. Bai. Lehendabizi mai gainean utzi edo ez. Vale, ados. Osea que zer? Bai, hitzak emango ditut, bai. Orduan, baino barkatu, ni aklaratzeko, lehendabizi mai gainean gerotzen den edo ez, eta gero ja urgentziaren ados, konforme. Bai. Simplemente decir que después de lo que hemos debatido, que retiramos la propuesta de dejarlo encima de la mesa. Ados. Orduan pasatzen gara, bozkatzera urgentzia, bai, hori da. Hori bozkatu baino lehen norbaitek beste zerbait esan nahi du? Konforme. Bozkatuko dugu beraz, venga ba, aldeko bozkak. Konforme. Kontrakoak eta abstentzioak. Konforme, aldeko 15 bozka eta 6 abstentzio. Hori da, proposamena. Bai. Behin berretsita urgentzia zerrendan sartzea, esan bezala onartzeko eskumena duen organoa udalbatzarra da, alkateak aurkezten du proposamena, kiroletako zinegotzi ordezkariak aldez aurretikan proposatuta. Esan dan bezala, 2000 biztanletik gorako udalerriek beste erabilera publikoko instalazioan zerbitzu publikoa eman behar duten, aita nahi ez, udalaren berezko eskumenekoa baita. Toki eskumeneko zerbitzu publikoak zuzenean edo zeharka kudeatu behar dira, orain arte zeharka kudeatzen ari dira gure udalerrian, zerbitzu emakida baten bitartez, eta planteatzen dena da zerbitzu emakida horren emakidadunak idatzi bat aurkeztu esan dugun bezala jakinarazia izan zena edo bere ezagutza izan genuen udalean abenduaren 3an eta planteatzen du bertan bera utziko duela bere emakida, indarrean dagoen emakida, hau da kontratua, 2021ko abenduaren 31ko datan. Bepeksport da emakidaduna eta 2019ko apirilaren 1 aurrerako ondoriekin formalizatu zen kontratua beraekin, urtebeteko luzapena, beste urtebetez luzagarria eta luzapen prorroga forzosa delakoan aurkitzen da momentu honetan. Lizitazio prozedura abian dago, emakidadun berri bat hautatzeko, baina tartean Bekisport emakidadunak sektore publikoko kontratuaren legearen baitan, zehazki 200
88a artikuluaren baitan, zerbitzua ematen jarraitu beharra dauka kontratu berria formalizatu arte. Orduan, horren arabera, eta hori da justu gaur jakinarazi zaiona, alkatearen dekretu bitartez, eta adierazi zaizkio bere betebeharrak ez betetzearen ondoriozko neurriak zeintzuk izango lirateken. Hala eta guztiz ere, emakidadunak zerbitzu publikoaren kudeaketarekin ez baluke jarraituko, modu paraleloan eta zuhurtzia printzipioagatikan, de facto 2021ko abenduaren 31an zerbitzuaren kudeaketa bertan behera utziko balu aurrez adierazi duen bezala, gutxieneko eta nahitaezko zerbitzua denez, espediente hau ari gara izapidatzen, erabilera publikoko kirol instalazioen zerbitzu publikoa kudeatzeko modua aldi baterako aldatzeko, ariketa hasitako lizitazio prozeduraren ondoriozko emakida esleipendunarekin formalizatu arte. Eta horren arabera, udalak zuzenean emango luke erabilera publikoko kirol instalazioen zerbitzu publikoa. Udalak ez du erabaki honen bitartez, inondikan inora ere kudeaketa modua modu irankorrean aldatu nahi, baizik eta emakidadunak sortutako ziurgabetasuna ikusita, hartu nahi den neurriarekin herritarrei bermatuko litzaieke nahitaezko zerbitzu baten kudeaketaren jarraikotasuna. Kirol instalakuntzen kudeaketa zuzena, udala bere gain hartzeak, naiz eta aldi baterako izan, eragiketa arriskoa udalari transferitza ekarriko luke, eta baita data horretan indarrean dauden eskubide eta betebeharren aldi baterako subrogazioa ere. Jada 2022ko ekitaldian eta haien kuantifikazioa gaur egun ezaguna bada ere. 2022ko aurrekontu orokorraren proiektua, onartu berria duna udalbatza honek, ez du partidoi jasotzen, ez gastu aurrekontuan, ez da sarrera aurrekontuan ere, udalak aipatutako zerbitzuaren kudeaketa zuzena berreskuratzeko egoeraren aurrean. Hainbat arrazoiren artean, proiektua emakidadunak bere intentzioa jakinarazi baino lehen prestatu delako. Hori guztia alde batera utzi gabe, udalak erabilgarri dituen giza eta material baliabideen azterketa eta sortuko litzatekeen behar gehigarrien analizia egin ondoren, udala antolatu ahal izango da zerbitzuaren emakidari dagozkion prestazioak zuzenean emateko, oarsoaldea esae bere bitarteko propioari enkargoa eginez, ala balitz dagokion enkargo espedientean ezartzen diren baldintzetan, kontratu legearen 32. artikuluaren baitan. Era berean ezinbestekoa izango da 2022ko ordenantza fiskalen aldaketaren hasierako onarpena aldatzea, aipatutako kirol instalazioetako erabiltzaileek zerbitzu hori jasateagatikan ordaindu beharreko tarifak arautzen dituen araudirik gabe geratzeko balizko arriskoa ekiditeko, eta hori da justu ere lehen aipatu dugun urrengo puntuaren eduki nagusia. Udal kontu hartzailearen txostena ikusirik, besteak beste 2022ko aurrekontu orokorraren proiektuak ez duenez partidarik aurre ikusten, udalak aipatutako zerbitzuaren kudeaketa zuzenean bere gain hartuko balu, hori aurre egiteko kudeaketa zuzena antolatzeko modu zehatzaren arabera 2022ko aurrekontuaren gain dagokion kreditu aldaketa espedientea bideratu beharko litzateke. Hori guztia gauzatuko balitz emakidadunak esandako aurreratu duena bere idatzian. Hain justu ere 2022an gauzatu beharrekoa guzti hori. Araudi aplikagarria kontuan edukita, espedientean jasota daude kontratazio eta ondareko arduradunaren txostena, idazkariaren oniritzarekin, gizabalioetako arduradunaren txostena eta kontu hartzailearen txostena ere. Adierazitako aurrekarien baitan, kontuan harturik gai honen inguruko akordioa aldan azkarren hartu behar dela, zerbitzu publikoaren kudeaketak inolako etenik ez dezan jasan, eta naiz eta gaia ez dan izan aldez aurretik daukien batzorden diktaminatua, udalbatzarrak lentxeago puntuaren urgentzia aurrez berretsi duenez, kiroletako zinegotzi ordezkariaren proposamena jarraituz, eta aholkulari juridikoaren eta idazkariaren oniritzarekin, alkatetzak udalbatzarrari honako akordioa ardezan proposatzen dio. Lehenengoa, erabilera publikoko kirol instalazioen zerbitzu publikoa kudeatzeko modua aldatzea, zehazki kudeaketa zerbitzua kirol ustiapena, ureetako sorospena, instalazioak mantentzea eta garbitzea Galtzarabordako udal kiroldegian eta Fanderiako eta Berango igerilekoetan. Zeharkako kudeaketatik zuzeneko kudeaketara 2022 urtarrilaren batetik aurrerako ondorioekin eta ondako baldintza hauekin. Alde batetik, aldaketa baldintzatua egungo Dekisport emakidadunak 2021ko abenduaren 31an zerbitzuaren kudeaketa de facto usteko baldintzapean,
eta bigarrenik aldi baterako aldaketa, ariketa zerbitzu publikoa kudeatzeko hasitako lizitazio prozedura berriaren ondoriozko emakida esleipendunarekin formalizatu arte. Bigarrena, zuzeneko kudeaketa udala berak egingo luke, alde batera utzi gabe udala antolatu ahal izango dela zerbitzuaren emakidari dagozkion prestazioak zuzeneko emateko oaso aldea esea bere bitarteko propioari enkargoa eginez, eta udala subrogatu egingo litzateke emakidadunak dituen kontratuzko bete beharretan. Bai lan kontratudunetan langilei dagokienez, lan balditza bermatuz, bai hornitzailei eta zerbitzu emailei dagokienez, eta horretarako udalak eskatzen dio informazio guztia ematea emakidadunak, Bekisporte kasu honetan. Hirugarrena, aurreko puntuan erabakitako alde batera utzi gabe, eraginkorrako zerbitzua kudeatzeko lizitazio espediente berriak ireki behar badira, presazko izapidetza erabakiko da, edo baita larrialdikoa ere beharrezkoa balitz. Laugarrena, gaian eragina duten udal sailei eta kirol sailaren gidaritzapean, akordio hau gauzatzeko behar diren jarduera guztiak egin daitezen, agintzea. Bosgarrena, alkateari eta kiroletako zinegotzi delegatuari ahalmena ematea aurreko akordioa gauzatzeko beharrezkoak diren dokumentu publiko edo eta pribatu guztiak sinatzeko. Seigarrena, erabaki hau gaur egungo Bekisport emakidadunari eta eragindako zerbitzu publikoko lagilero ordezkari jakinaraztea, dagozkion ondorietako eta udalaren gardentasun atarian argitaratzea. Hori guztia da jasotzen duena proposamenak. Ondo, eskerrik asko Nagore. Kirol zinegotzi zaren neurrian, Maite, azalpena osatu nahi baduzu. Arratsalde on denoi, eskerrik asko guztioi. Respecto a la propuesta de modificación temporal condicionada preventiva del modo de gestión del Servicio Público de Instalaciones Deportivas que hoy se plantea, me gustaría explicitar lo siguiente. Sé que en Nagore y en los informes aparece mucha de la información que voy a explicitar, pero creo que es necesaria volverla a repetir, por lo menos. El 15 de marzo de 2021 se acuerda prorrogar el contrato suscrito con BPX para la prestación del servicio de gestión y explotación del polideportivo de Galtzaraborda y las piscinas de verano y fandería hasta que se formalice un nuevo contrato. El 3 de diciembre, dicha empresa presenta un escrito al Ayuntamiento comunicando la finalización del contrato en fecha 31 de diciembre, con la consiguiente subrogación de los trabajadores por el Ayuntamiento en fecha 1 de enero de 2022. Este escrito ya ha sido respondido por parte del Ayuntamiento. No suscribimos su argumentación, entendiendo que la argumentación en la que se basó el Ayuntamiento para prorrogar el contrato una vez cumplido es el artículo 288A, que explicita que la prórroga durará hasta que se formalice un nuevo contrato. Aunque se trata de una comunicación de la empresa concesionaria y no habiendo dejado todavía de prestar el servicio, en la misma respuesta se le advierte, como bien ha comentado Nagore y como bien aparece en los informes, se le advierte de las consecuencias del incumplimiento de la resolución anteriormente citada y se le ordena a la empresa que continúe prestando sus servicios hasta que se formalice un nuevo contrato. A su vez, indicar que el Ayuntamiento viene trabajando en los últimos meses en un procedimiento de licitación del contrato de concesión de servicios con un plazo de duración a medio plazo, de modo que se garantice cierta estabilidad en la gestión del servicio, también a la empresa concesionaria y a sus trabajadoras y sus trabajadores. Esta tramitación es compleja y es dilatada en el tiempo. También indicar que se ha indicado un nuevo procedimiento de licitación con fecha 9 de diciembre de 2021. La concesionaria BPX Sport, de acuerdo con lo previsto en el artículo 288A de la Ley de Contratos de Servicio Público, tiene la obligación de seguir prestando el servicio hasta que se formalice un nuevo contrato. De forma paralela y por un principio de prudencia condicionado al hecho de que la concesionaria, de facto, como ha explicado bien Nagore, abandone la gestión del servicio, y al tratarse de una prestación de un servicio mínimo obligatorio, se instruye el expediente de modificación temporal del modo de gestión del servicio público de las instalaciones deportivas de uso público hasta que se formalice, vuelvo a repetir, la concesión con la adjudicataria derivada del procedimiento de licitación incoado. Esto quiere decir que el Ayuntamiento prestaría el servicio público de las instalaciones deportivas de uso público de una manera directa, que en ningún modo se cerrarían las instalaciones. En ningún caso el Ayuntamiento pretende modificar la forma de gestión
que esta modificación se dé de una manera permanente, sino que ante la incertidumbre generada por BPX lo que se pretende es garantizar a la ciudadanía la continuidad en la gestión de un servicio público obligatorio. La gestión directa se llevaría a cabo bien por el propio ayuntamiento sin que esto tenga perjuicio en que pueda organizarse y ejecutarse de una manera directa prestaciones propias de la concesión del servicio previo encargo a su medio propio o a su aldea. Se subrogarían las contrataciones contractuales tanto respecto al personal laboral, garantizando, importante, sus condiciones laborales, como respecto a los proveedores y prestaciones de servicios que tuviese la concesionaria BPX Sport. Además, si para la gestión efectiva de este servicio fuera necesario incoar nuevos expedientes de licitación, se acordaría la tramitación de urgencia e incluso de emergencia. Y también sería necesario derogar parcialmente la ordenanza fiscal reguladora de la tasa por utilización de instalaciones deportivas en lo que respecta a los servicios gestionados por la concesión administrativa de servicios. Esto es lo que aparece en los informes, esta es la situación que tenemos actualmente, es la situación que han reflejado los técnicos y que desde el equipo de gobierno queremos reflejar, pero con todo esto queremos decir que vamos a actuar de una manera responsable para con nuestra ciudadanía y con el personal actual trabajador de las instalaciones, que entendemos que la empresa está cometiendo una ilegalidad, y que la misma empresa ha reconocido que la está cometiendo, que la amenaza por parte de BPX Sport a este ayuntamiento crea una sensación de inseguridad y que con esta propuesta lo que queremos es disipar y aportar tranquilidad y a la vez reconducir. Quisiéramos también agradecer al comité de empresa de BPX Rentería que todo esto que está pasando lo traslade a sus trabajadores y a sus trabajadoras. Decir también que, como ya hemos transmitido a la empresa en lo que respecta a las negociaciones que mantenemos respecto al reequilibrio económico solicitado, nuestra postura sigue siendo la misma que mantenemos desde el primer día, y es continuar con las negociaciones con la finalidad de llegar a un acuerdo justo y acorde a la realidad, porque no tenemos que olvidarnos de que estamos hablando en todo momento de dinero público. Maite. Arratsaldeon o Gabon o berriro ere. Gure taldea benetan kezkatua dago egoera honekin. Eta zergatik iritsi garen egoera hontara. Eta oraindik ez dut entzun zergatikan iritsi gean egoera hontanan egotea, esan nahi dut. Kiroletako zinegotziari entzun eta gero, bai, adierazi dezu txostenetan jasota dagona, bai, txostenak irakurri ditugu, txosten teknikoak dira, irakurri dugu, hori ulertu dugu, baina zerk eraman gaitu egoera hontara, oraindik ez dugu entzun, ez daukagu informazio hori. Eta eskatu da batzordeetan, eskatu da informazioa, egoera nola dagoen, ze gertatu dan, eta ez dugu informazio hori jaso, azalpen batzuk eman dira, bai, baina egoera honen berri ez da eman. Orduan, erabakeren ondorioak ere asko kezkatzen gaitu, eta galdera mordoa dauzkagu, baina erantzunik momentuz ez. Eta Eusko Alderdi Jeltzaleak duen informazioa hurrengoa da. Errenteriako Galtzarabordako udalkiroldegiaren, Fanderiako udaligerilekoaren eta Beraungo igerilekoen instalazioen kudeaketa, kirol ustiapena, ur sorospena, mantentzelanak eta garbiketa proposamena, 2021ko apirilaren 12ko kontratazio maitik pasazela. Momentu hartan, kontratuaren aurrekontua 113.083 €,85 zen, eta utxik gelditu zen, etzan ez lehitu. Hau, apirilaren 12an gertatu zen. Hurrengo pliegoak abenduaren 10ean argitaratu ziren. Azkeneko modifikazioa abenduaren 14ean egintzela adierazten da bertan. Eta oraingo aurrekontua da 289.103,83 €. Aurrekontua hirukoiztu egin dezute. Eta non dago azterketa ekonomiko-finantzieroa aurrekontu hori hirukoizteko? Zertan oinarritu zarete orain aurrekontu hori hirukoizteko? Bestetik, baina gaiarekin lotuta ere bai, zergatik ez da lehenago atera Galtzarabordako kiroldegiko kafetegiaren pliegoak? Orain egitea baldin bazazte, ezakigu lehenago zatikan
ez da egin. Eta guzti honekin batera, egoeraren berri, jakin izan dugu, kiroldegiko langileak udaletxe aurrean manifestatu diralako, kiroldegiko erabiltzaileak garenak, kiroldegira joaten garenean ikusten ditugun paperengatik, eta langileek adierazi duten kezkagatik momentu guztian. Datu guzti hauek ditugun datu bakarrak dira, eta kudeaketa txarraren adierazle garbiak direla esan genezake. Galdera mordoa izaten jarraitzen dugu, eta erantzunak, espero dugu jasotzea ere bai. Zer hausnarketa egin du gobernu taldeak aurrekontua hirukoizteko, leheno planteatu dizuet. Nola dago egoera juridikoa enpresak bere galerengatik erreklamatzen duenari dagokionez? Gobernu taldea zer dago bere gain hartzeko prest COVID-19aren ondorio gisa? Zergatik pasa dituzue 9 hilabete pliego berri batzuk prestatzen eta egoera honetan? Eta zer hausnarketa egin duzuen gobernu taldeak erabaki hau hartzeko? Ulertzen dugulako ez duzutela dokumentazioa gaur eguerdiko 12 arte eduki, esan nahi txosten juridikoa gaur 12 jaso izan ditugu, eta beste informazioa baldin baukazute, ezkutatzen ibili zarete, guk ez dugu eskuragarri izan. Orduan, nola zarete gai horrelako erabaki bat hain denbora epe laburrean hartzeko? Ze ondorio juridiko izango ditu guzti honek? Ze udal dispositibo jarriko dira zerbitzuaren eskutan? Ze erantzunkizun izango du? Baldago plan operatiborik hori martxan jartzen bada? Zein izango dan? Eta zein arlatu den batzorde batean gauza bat esateko eta orain egoera hontan aurkitzeko? Eske galdera pilo bat dira, galdera oso potoloak dira eta erantzunik ez dauzkagu, eta horrek eskatzen gaitu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eli. Bueno, como decía antes, hemos recibido la documentación con unas horas de antelación y no hemos tenido el tiempo suficiente para estudiar el tema con el rigor que requiere. Como se ha dicho, esta información incluye, además de la propuesta, un informe jurídico del responsable de contratación y patrimonio, otro informe jurídico de la responsable de recursos humanos y otro informe de intervención. En primer lugar, queremos afirmar que la gestión alrededor de este tema ha sido un completo despropósito desde el principio, además. Para hacer un poco de memoria, el 12 de febrero de 2021 se inicia un proceso de licitación para la gestión de las instalaciones deportivas de Rentería. Esta licitación se queda desierta, es decir, ninguna empresa ve interesante gestionar los polideportivos del municipio. Eso ya en un primer momento es para hacerlo mirar. Para no dejar sin servicio a los ciudadanos, la alcaldesa, mediante decreto, aprueba una prórroga forzosa del contrato, como permite la ley por razones de interés general. Hoy hacen 9 meses desde que se aprobó ese decreto. La primera pregunta que debería responder el Gobierno es ¿por qué razón el Ayuntamiento no ha sido capaz de sacar esa licitación antes? Para nosotros es la pregunta todavía sin respuesta y que no entendemos cómo es posible que nos hayamos pasado 9 meses sin sacar esta licitación y además decimos que la situación en la que nos encontramos, la situación además a la que se ha forzado a los técnicos teniendo que poner encima de la mesa esta situación de urgencia, viene dada de esto, viene dada de no sacar una licitación a tiempo. Algo tan, en nuestra opinión, casi ridículo no sacar una licitación después de haber quedado desierta. Como decía, para nosotros nos resulta sorprendente que un servicio tan importante como este, que conlleva gestionar 2 polideportivos, quedara desierto, pero lo que más sorprende es que 9 meses después siga el servicio en una situación de prórroga forzosa. Llevamos avisando, además, cuando decía el otro día la alcaldesa que a ella no le habíamos preguntado nada, es cierto, pero es que llevamos avisando en las comisiones desde el mes de marzo de que este tema se estaba retrasando y que no teníamos información sobre el tema. Hemos preguntado, pueden mirar en las actas, en la comisión de marzo, abril, mayo, junio, julio y noviembre, recibiendo siempre las mismas contestaciones, que se estaba trabajando un pliego, que se estaba trabajando uno a 15 años, otro a 1 año, y siempre con lo mismo, dando largas y no dando informaciones. Luego, de repente, nos hemos enterado de que el tema estaba judicializado, además de una forma así como si pasara por ahí la información. Ah, no, si el tema está judicializado, además. O sea, no hemos tenido información de este tema en ninguna de las comisiones. Y luego, encima, además,
mientras los trabajadores de los polideportivos manifestándose delante del ayuntamiento y pegando carteles con el tema Udala Errudun. Se decía que los trabajadores veían a la empresa como culpable de esta situación. Entonces, yo no sé, esos carteles que están pegados en el polideportivo de Galtzaraborda con Udala Errudun, no sé a qué se referirán. Y luego encima el problema llega cuando se recibe el 2 de diciembre un escrito de la empresa que, por cierto, no tenemos todavía. O sea, se ha enviado los informes, pero no entiendo cómo es posible que además hoy se ha contestado a la empresa y se podía haber enviado también la contestación para tener la información para poder también decidir en este pleno. Pero bueno, otra de los documentos que no se ha enviado. Decían que la empresa esta, que con fecha 31 de diciembre daban por concluido el contrato, como dice el informe, amparándose en el artículo 19.4 de la Ley de Contratos del Sector Público, que dice literalmente, lo voy a leer. No obstante, lo establecido en los apartados anteriores, cuando al vencimiento de un contrato no se hubiera formalizado el nuevo contrato que garantice la continuidad de la prestación a realizar por el contratista como consecuencia de incidencias resultantes de acontecimientos imprevisibles para el órgano de contratación producidas en el procedimiento de adjudicación, entiendo que se cumple eso que aparece en este artículo, es decir, que se quedó desierto, y existen razones de interés público para no interrumpir la prestación, entiendo que existen, y así aparece también en los informes, se podrá prorrogar el contrato originario hasta que comience la ejecución del nuevo contrato, en todo caso, por un periodo máximo de 9 meses, es decir, el 31 de diciembre, sin modificar las restantes condiciones del contrato, siempre que el anuncio de licitación del nuevo contrato se haya publicado con una antelación mínima de 3 meses, que yo diría que no se cumplió, respecto de la fecha de finalización del contrato originario. Eso es lo que dice la empresa. Según el informe jurídico del ayuntamiento, el ayuntamiento se basó en el artículo 288A, como se ha dicho, que no tiene determinada una duración y que no habla de las prórrogas forzosas, habla de las obligaciones generales a las que el concesionario estará sujeto, pero sí que hay una frase que puedo entender que dice que el adjudicatario no se puede ir hasta que se apruebe el siguiente contrato. Nosotros aquí pues nos surgen dudas. Al final hay, por un lado, un artículo en el que se basa el ayuntamiento hablando de las obligaciones generales del contratista o de la empresa, y por otro lado la empresa se acoge a un artículo de la misma ley que habla concretamente de las prórrogas forzosas y que dice que las prórrogas forzosas pueden durar como máximo 9 meses. Entonces, nosotros obviamente no entramos a valorar quién tiene razón en este caso, primero porque hemos recibido la información hoy y no hemos tenido tiempo para poder darnos una opinión sobre este tema, pero también porque el tema está judicializado además. Entonces, sí decimos que este tema, este dislate, podríamos decir, que se podría haber evitado, gestionando bien y no de la manera en la que se ha hecho. Por último, comentar que pese a que tenemos estos informes que acreditan que se puede revertir el servicio de forma provisional, carecemos de muchísima información. Me acojo a las palabras que ha dicho Eli. Voy a añadir alguna cosa más. No sabemos las consecuencias económicas que va a tener esto en el ayuntamiento. No sabemos cómo se va a gestionar esto, más allá de que va a ser de forma provisional y desde el ayuntamiento, desde Oarsoaldea. No sabemos si esto va a tener consecuencia en los servicios que reciben los vecinos y vecinas. Entiendo que esto no se puede prever, pero puede tener consecuencias porque hay un cambio en el servicio que se les está dando. Y dicho esto, decir que este despropósito, en nuestra opinión, de gestión es lo suficientemente grave como para que, además de dar todas las explicaciones públicamente y darnos debida cuenta de cada decisión que se vaya tomando, se deje de echar de balones fuera, que es lo que creemos que se está haciendo, y se asuman las responsabilidades que cada uno tiene. De que todavía no sabemos ni siquiera las consecuencias que va a tener esta gestión, pero sabemos que van a estar malas. Eskerrik asko, Isak. Garazi. Bueno, nik uste dut behintzat gaur onarpenera ekarri dugun puntuari dagokionean,
nahiz eta seguraski debate luzea eduki dezakegun gai honen inguruan hemendik aurrera ere, idea batzuk oso argi eduki behar ditugula. Nik hasteko bai esan nahi nukela politikariok gauden instituzioetan gaudela ere, gure teknikari, aholkulari juridiko, idazkari eta kontu hartzaileek esaten digutenaren arabera jokatzen degula. Orduan, zalantzari gabe, beraiek esan interpretatu eta proposatu dutenaren arabera ari gera gu jokatzen. Hor dago gakoa, nagusiki hor, beraz, zalantzari gabe, Tomasek interpretazio bat egiten baldin badu, momentu honetan, enpresak egin duen idatziaren inguruan, hori da, guk, politikari bezala, udaletxe honetan, daukagun oinarri sendoena, gero hemen tokatzen zaizkigun erabaki politikoak hartzeko. Eta zalantzari gabe hori ez dugu ezbaian jartzen, eta ez dugu inoiz ezbaian jartzen Nagorek dioena edo Irunek dioena. Eta niretzat hau importantea iruditzen zait, naiz eta erabat ados nagoen denontzat dala, zaila eta zuentzat oposizioan egon da zalantzari gabe gaur onarpenera dakargun hau onartzea, bai uste dela oso importante dela mai gainean jartzea gure teknikarien iritzi, irizpen, interpretazio eta proposamenen baitan ari gerala gaurko planteamendua egiten. Batez ere hori, interpretazio hiei dagokienean zalantzari gabe oso argia da, eta nik hori defendatzen dut, ez ni jakitura naizelako gai juridikoetan eta legeen interpretazioan, baizik eta niri udaletxe honetako teknikariek oso argi esan didatelako, enpresa hau ilegalidade bat egiten ari dela. Eta prorrogak, kontzesio administratiboetan, hain zuzen ere, hortarako daude pentsatuak, ez da inoiz utxune bat gelditu. Eta hori, legeak horrela jasotzen du, horrela izan dadin. Gero hitz egingo dugu, beste guziaz nahi badezutek. Baina hori da mai gainean dagoena. Enpresa honek ilegalidade bat egingo du. Ez hori bakarrik, esan egin digu, badakiela ilegalidade bat egitera dijoala. Hori ere verbalizatu du. Eta horren aurrean, esan dugu, honen aurrean zer eta alternatiba bakarra ulertuaz 20.000 biztanle baina gehiagoko herri bat gerala, eta zerbitzua bai edo bai eman behar degula eta zalantzari gabe, guk kezka handi bat daukagula baita ere langile horiekiko eta herri honekiko zerbitzuari dagokionean, eman ditzagun eman beharreko pausoak. Hori da, gu gaur hemen egiten ari gerana. Berme bat, arduratsu jokatuaz, berme bat eskaini, gure eskuduntzei, obligazioi eta erantzukizunei behar bezala erantzuteko. Hori da egiten ari gerana. Ilegalidade bat egiten ari direlako. Kontua ez talako prorroga forzoso batek zenbat irauten duen edo zenbat ez. Kontua dalako ezin dutela joan, eta esan dutela, naizta bereie jakin ezin dutela joan egingo direla. Hori da daukagun egoera. Eta horri, bilatzen diogu, erantzun bat, excepzionala, ni egitan marabilatzen nagoena, gure teknikariak entzutea, egitan, inoiz espero etzen nukeen egoera baten aurrean astentzeralako zure ezagutza guzia jokoan jartzen nola aurre egin ikusteko. Komplejidade ikaragarria handiarekin eta efektibamente ordenantza fiskalen plazoa argia da, danok badakigu, ja onartu genituenean ere denbora asko etzegoen, ikusten dezute, ze fetxatan gauden ez da, datorren urtean aplikagarri izateko. Orduan, hori bezala, guztia, aldan, modu txukunenean, azkarrenean, bideratu alizateko. Hori da egiten ari gerana. Atzera begiratu galderei erantzun zalantzari gabe, guk ere galdera batzun erantzunak bat ditugu, eta beste batzuk ez, oraindik egiteke daudelako, baina daukagu legez obligazio bat, ilegalidade bat kometitzen ari den enpresa bat onartu diguna ala dala, eta erabaki duena ala ere badijo ala, eta guk arduratsu jokatzen dugu. Hortik aurrera, negoziatzen segitzen dugu. Egia esango dut, nik ogasun zinegotzi bezala, badet, ardura sentitzen dut behintzat, ardura importante bat, diru publikoa behar bezala erabili behar dela, diru publikoa modu egokien erabili behar dela, eta egia da, negoziazioa ez dela erreza izaten ari, oso zailari da gertatzen, modu objektibo batean, desekilibrio ekonomikoaren kuantifikazioa egitea. Eta ulertzen dut, hau esan da, danok oso ondo ulertzen degula jokoa
nun egon daiteken edo nola ari dan planteatzen negoziazio honetan. Orduan, zalantzari egun negoziatzen segitzen dugu, dirua da maigainean jarri behar dana, alaxe da, eta dirua maigainean jartzeko ikusi behar da, zer dan justoa, egokia, diru publikoa ondo erabiltzea eta gainera guk daukagun erantzunkizun honetan tokatzen zaigun lan guztia egitea. Eta zinez ataka zailari da gertatzen, baina hortan ari gera. Orduan, naiz eta ulertu egiten dituzuen hausnarketa eta asko eta aukera uko dugun zalantzari gabe, uste dut gaur oso argia dela zertan ari geran eta da, hau gertatuko balitz, udal honek modu honetan bakar-bakarrik egin diezaioke aurre horri, oso denbora gutxian oso azkar egin beharra dago, besteri da norbaitek esatea izu itxi ditezela. Kiroldegia itxita eta langileak kalera. Hori da beste planteamendu bat egin zitekena, guk ez dugu hori kontemplatu inungo momentutan, hori guretzat etzegoen inungo momentutan mai gainean. Eta hori da gaur dakarguna. Hortik aurrera, noski uki behar dugula aukera, asko eta luze hitz egiteko gai hona inguruan, hortan erabatadoz. Beste hitz hartzerik, norbaitek? Gure hitzaldian eta guk adierazi nahi izan duguna da, egoerarekiko daukagun kezka, eta inoiz ez dugu zalantzan jarri udalonetako teknikariek egiten duten lana. Baizik eta egoera ontara eraman digun gestio politikoa jartzen dugu zalantzan. Edo hori da guri ezinegona sortzen diguna. Egoera honen gestio politikoak. Zer gertatu da egoera ontara iristeko. Noski udaletxeko teknikariak txostenak egingo dituztela eta guztiz baliagarriak dira, noski. Hori ez dugu zalantzan jarri nahi ere, eta hor ez dugu fokoa jarri nahi. Guk ez dugu txostenetan fokoa jarri nahi. Baizik eta gu jartzen dugu fokoa egindan kudeaketan, ze gestio egindan. Eta ez dugu aurka bozkatuko, ulertzen dugulako, egoera honi eman diezaiokegun soluzio bakarra o irtenbide bakarra hau delako. Eta horregatik planteatzen dute irtenbide hau teknikoek. Ez dagolako beste irtenbiderik. Arazoa sortu da, arazoa hor dago, eta orain teknikariek irtenbide bat bilatzen dute. Eta hori da gaur bozkatuko duguna bai. Eta horregatik ez dugu aurka bozkatuko. Eta ez dute erantzun galdera bat bera ere. Planteatu dugun galdera bat bera ere. Bai gustatuko litzaiguke negoziaketetan baldin bazaudete enpresarekin, zenbatekoa izan dan diru galera hori negoziatzen ari baldin bazeate, zein dan udaletxearen proposamena? Ez dakigu zein dan udaletxearen proposamena. Ez daukagu informaziorik eta galdera bat bera ere etzaigu erantzuten. Orduan orain arte gauden egoera berdinan. Eta orain arte eman zaizkigun azalpen berdinetan. Nahi bazute, irakurriko dizkizuet, batzordetako aktak eta ze azalpen eman zaigun. Baina galdetu danean, esango dizuet, jasota daukat. Maiatzak 17ko aktan. Eskatzen da información sobre la reunión que mantuvieron con BPX, actual concesionario de la gestión del Polideportivo de Galtzaraborda, con los técnicos de contratación y de deportes y con los representantes de los trabajadores de BPX. Erantzuna. Se informa sobre la segunda cuestión. Se sacaron unos pliegos por un año, pero al final no se presentó nadie, ya que la propuesta económica no es interesante, por lo que la actual empresa BPX está en prórroga forzosa. Están trabajando en un pliego a más años, pero ven que es necesario volver a sacar un pliego por un año para mientras preparar el otro con tranquilidad, ya que la prórroga forzosa no se puede mantener indefinidamente. Hori, maiatzak 17an. Uztailaren 12ko batzordean, herritarrak batzordean, se pregunta sobre la situación del Polideportivo de Galtzaraborda, eta erantzutena se está trabajando en un pliego a 15 años y que esto lleva un proceso más largo mientras está BPX con una prórroga forzosa y están barajando la posibilidad de sacar un pliego a un año, con condiciones más ventajosas. Ez daukagu azaroko batzordeko akta, bertan galdetzen egon ginean oposizioko taldeak, baina eskazalpenak hildo beretik zijoazten, orduan ez daukagu informaziorik, berresten dut esandakoa ez daukagula informaziorik eta ez dirala galderak erantzun. Espero dezagun egoera honeko betzea eta gauzako beto kudeatzen mendik aurrera. Eskerrik asko. Bueno, yo reafirmar lo que he dicho antes y la verdad es que no tenía yo mucha esperanza que se contestaran las preguntas. Ya son preguntas que ya hemos hecho anteriormente y
bueno, hemos visto los informes, pensábamos que alguna explicación más allá de los técnicos, que yo creo que han hecho un gran trabajo y además, como he dicho antes, creo que se han visto forzados a una situación que no tendrían que haber estado forzados si la gestión hubiera sido no mejor, porque esto, como he dicho antes, me resulta incluso, no sabría cómo decirlo, porque estamos hablando de una licitación, la licitación de un polideportivo, de los polideportivos que se ha sacado en infinidad de ocasiones. Se saca una licitación en febrero, en mi opinión un poco tarde, muy cerca de cuando se acababa el contrato anterior, y llevamos 9 meses y es verdad que la empresa, yo no entro a valorar, como he dicho antes, si interpreta o no bien la ley de contratos del sector público, porque dice 2 cosas diferentes esta ley, pero es que han pasado 9 meses y todavía no sabemos, que para mí es lo más importante, cuál es la razón por la que no se ha sacado durante estos 9 meses la licitación, porque correspondía sacar. Y leía Eli algunas de las preguntas, pero es que este tema se podía... O sea, nosotros no preguntamos por rellenar el cupo de preguntas que tenemos en una comisión, preguntamos porque creemos que tenemos que tener información sobre este tema y siempre se ha contestado mal normalmente, con divagaciones, pero siempre a preguntas nuestras. Nunca ha habido, con todos los problemas que se está comentando que este tema lleva, nunca ha habido una proactividad para dar la información que corresponde. Ahora, eso sí, ahora se nos fuerza a tomar una decisión de esta manera. O sea, no es la forma de tomar una decisión de esta. Se dice, no, los técnicos han hecho un gran trabajo, han buscado una fórmula para... Sí, pero a nosotros nos está forzando a tomar una decisión sin tener ningún tipo de información. Ni siquiera a las preguntas que estamos haciendo aquí, preguntas que se pueden contestar, que son preguntas políticas, no son preguntas de una dificultad técnica que requiera trabajarlo en el departamento con los técnicos y dar una respuesta por escrito. No, es que son preguntas de saber qué ha pasado durante estos meses, por ejemplo, para que no se saque esta licitación. Entonces, vuelvo a decir que esto nos parece un despropósito. Obviamente no vamos a votar en contra porque no nos queda otra que apoyar esto para tratar de que los vecinos del municipio no se queden sin el servicio, pero vamos a hacerle seguimiento, como ya hemos estado haciendo desde el mes de marzo, a este tema, y esperamos, aunque sea en las futuras comisiones, recibir explicaciones no solo de cómo va la licitación, que ya lo veremos en la mesa de contratación, sino de qué ha pasado y sobre todo cuáles son las consecuencias de esta decisión que estamos tomando hoy, porque las tendrá consecuencias para el ayuntamiento, incluso consecuencias económicas. Neri beste inork ezer esango ez badu, bai nahi nuke esan, egia esan nik batzordeetan ez dut parte hartzen, batzordeetan ze galdera egin diren eta ze erantzundan aktak irakurtzen baldin baditut ez dut jasotzen, baina bai esan dezaket nire gana sekula ez dela elebatu gai honen inguruko kezka. Bueno, utzi da zue esaten, esanet, nire gana ez dela sekula elebatu, bozeramaileen batzordeetan gauza askori buruz galdetzen dezute, bueno ez dezute gauza askori buruz galdetzen, baina gauza batzoi buruz galdetzen dezute, bai, gai honen inguruan ez da sekula galdetu, bai, eta nik bai proposatuko nizueke, zuen sensazioa baldin bada momenturen batean, batzordeetan gai jakinen bati buruz ez dela behar bezala erantzuten, edo ez dela nahikoa informazio ematen, beste gauza batzuei buruz galdetzen zaidan bezala, bai, adibidez, pasaden Santo Tomasi buruz galdetu zenduntzuk, Jose Angel, Azaroko bozeramaileen batzordean, zergatik galdetu zenuen bozeramaileen batzordean eta ez herritarren batzordean. Momentuan iruditu zitzaizulako bozeramaileen batzordean galdetzeko moduko zerbait zala, eta oso ondo iruditzen zait, baina esan nahi dut, zuek daramazuenean arrastratzen, ezakitzen bat batzordeetan, gai bati buruz galdetzen jardutea eta ez dezutenean erantzunik jaso, nik erabat zilegi ikusten dut momentu batean esatea, alkateari bilera bat eskatuko diogu.
edo WhatsApp bat bidaliko diogu, gai honekin oso kezkatuta gaudela diraziz, edo bozeramaileen batzordera eramango dugu. Bueno, nik gonbidatzen zaituzet, osea, gero egin dezakezue nahi dezuena, baina iruditzen zait beste gai batzuei buruz galdetzen dan bezala, bozeramaileen batzordean gai honen inguruan galdetzea bazenutela, eta nik, desde luego, molestia hartuko nuen noski esplikatzekoa, eta ez nekiena informatzekoa edo galdetzekoa, bai. Eta gero, aipatu dezute, judizializatuta dagoela ere, jakin duzuela, ez dakit nolako moduz, eta berandu, kudeaketa txostenean jasota dago, Auzitan dauden gai guztiak kudeaketa txostenetan jasota daude, eta hau judizializatuta dagoela, kudeaketa txostenetan jasota dago. Beraz, partekatuta dago. Beste gauza bada, batzordeetan horri buruz hitz egin dan edo ez. Baina, desde luego, kudeaketa txostenetan jasota dago. Orda, besterik gabe, nik ez dute ezbaian jarriko benetan, eta zintzoki, ez dute ezbaian jarriko batzordean jaso dezuen informazioarekiko kritika. Ez dute ezbaian jarriko, ze gainera ni ez naiz egon batzorde horietan, baino bai, adierazi nahi dizuet, horrelako egoera bat gertatzen baldin bada, mesedez, beste gauza batzuei buruz, bozeramaileen batzordean galdetzen dezuen bezala, edo beste gauza batzuetarako espreski bilerak eskatzen dituzuen bezala, gai honi buruz, ere posible zala eskatzea, edo behintzat urrengoan ez luzatzeko, nolabait, hainbeste, nire gana jotzeko, nire nolabait disponibilitatea erabatekoa da, bai. Eta gero, gaiari zuzenki lotuta, hemen eskatu da informazio zehatza, eta egia da, planteatu duzuezuek, informazio zehatza eduki gabe, ari zaizuela nolabait, behartzen hori komilartean jarri nahi baldin badezue, baina erabaki bat hartzera, kezkara egiten dizuena, eta nik hori perfectamente ulertzen dut, eta ulertzen dut ere gaur irekitzen dugun bideak eskatzen duela elkarlan estu bat, eta guk ere eskuratzen dugun informazioa zuekin partekatzea, nik horretan zalantzarik ez daukat. Baina bai, gustatuko litzateke gertatu danaz pare bat konsiderazio egitea, eta da, alde batetik, BPX-ekin pandemia sortzen den momentutik, sortzen da, irekitzen da, mai bat, edo irekitzen da negoziaketa bat, berroreka ekonomiko bat egiteko, bai? Beste hainbat udalerrietan egin den bezala, eta guk geronek ere beste zerbitzu batzuekin egin dugun bezala. Erabat, logikoa den planteamendu baten baitan. Gu prest agertu gara berrekilibrio hori negoziatzeko, eta negoziaketa hori gertatu da. Ez da izan negoziaketa bat esan dezagun, ez dakit, jario, bai, emankor bat eduki duena, esan ez da izan bilera, etenik gabeko bilera sorta bat, baina negoziaketa hori abiatu zen, negoziaketa horren baitan hainbat bilera egin dira, eta negoziaketa horrek irekita jarraitzen du. Eta hori da gauza bat, eta hor autokritika egin dezakegu, nik autokritika egin dezaket, edo gobernu talde bezala autokritika egin dezakegu, zenbateraino izan garen gai, nolabait, bi partek, bai, adostu behar duten zerbaiti buruz hitz egiten ari garen neurrian, guk eukidegun adostasunetara iristeko gaitasunari buruz autokritika egin dezakegu, bai? Desde logo guretzako mai gainean jarri diren zenbakiak une oro izan dira desproposito bat, oso urrun guk egiten genitun planteamenduetatik, eta gainera ez da bakarrik izan desproposito bat izan direla kantidade horiek, baizik eta inolako momentutan ez direla auditatutako kontuak planteatu. Bai? Ez dira auditatutako kontuak mai gainean jarri. Eta beraz, bai, bi aukera ditugu, edo begiak itxi eta ordaindu, bai? Edo esan ez gaudela ados planteatzen duten, egiten duten planteamendu ekonomikoarekin, baldin eta kontu auditatu batzuk presentatzen ez baldin badituzte. Eta hor, negoziaketaren parametroak horiek izan dira. Beraiek egin dute beraien proposamen ekonomikoa, eta guk gurea. Guk gurea zertan oinarrituta? Nola beraiek ez dituzten auditatutako kontuak aurkeztu, bai? Gure, bai, beraiek aurkeztu dituzten bezala, beraien kontuak, beraien estimazio eta bestelakoetan oinarrituta, guk ere gure estimazio propioak egin ditugu. Egia da, judizializatu da parte bat, eta judizializatu dan parte horretan ez dago sententzia firmerik, baina auditoria eskatu du epaileak, eta epaileak peritoak esaten duena oso gertu dago guk egiten genuen planteamendutik. Eta horrek ere, reafirmatu gaitu gure planteamenduetan. Ez dago sententzia firmerik, baina, hirugarren baten txosten bat da, ez dago gaizki. Azkenean, guztia partekoa danean, oso zaila da, benetan neurrian undagon asmatzea. Esan nahi dudana da, alde batetik dagoela negoziaketa, bai? Eta gero bestetik dago, ezakit, egoera esperpentiko hau, zeinetan, derrepente enpresa batek esaten duen badoala. Osaten, niretzako bi gauza. Ez, niretzako bi gauza oso ezberdinak dira. Ze gauza bat da,
berrerokea ekonomiko baten baitan negoziaketa bat zabaltzea eta hor problemak edukitzea adostasunetara iristeko, hori da gauza bat, eta beste egoera bat guk inola ere espero ez genuena, eta aurre ikusten ez genuena, da esatea bagoaz. Bagoaz, ilegaltasun bat kometituz. Eta nik uste dut horre guk firme, esan udal pleno honek ere garbi, kudeaketa txarra leporatuko diguzue, negoziatzaile txarrak gehala esango diguzue, nahi baldin badezue, baina desde luego, kontratu prorrogatu baten aurrean, enpresa bat joatearen ilegaltasunaren aurrean, errua udal gobernu talde honi atxakatzea edo leporatzea, iruditzen zait pixka bat ja gehiagizko kontu bat, bai? Orduan, nik bereiziko nuke zer dan berrekilibrio ekonomiko horren baitan egiten ari garen negoziaketa, eta bereiziko nuke, derrepente enpresak egin duen planteamendu horretatik, zer iruditzen zaizkit, bi gauza. Eta gero, luzatu, pirilean atera zanean lizitazioa, enpresa aurkeztu zen. 114.000 euro horiek mai gainean jarri zirenean lizitaziorako, enpresa aurkeztu zen. Gero erretiratu zen, bakarra zela konturatu zanean, erretiratu zen, baina aurkeztu zen. Esan nahi, printzipioz, esan nahi dudana da, 114.000 euro horiek printzipioz interesgarri ziruditela, ze aurkeztu ziren. Eta egia da, bernegoziaketa ekonomiko horren baitan, enpresarekin mai gainean jartzen da dana, jartzen da itxiera hilabeteak, jartzen dira ondorengo hilabeteak, eta baita ere jartzen da, momentu batean, zein litzatekeen, gu gelditzen gera, lizitazio berria, pixka bat, ateratzeko zai, ulertzen degulako, momenturen batean, kontu auditatu batzuk mai gainean jartzen baldin badira, gu ere gai izango garela, benetan merkatura ajustatzen den prezio bat jartzeko. Zegu gure kalkuluak egiten ari gara. Gure kalkuluak egiten ari gara. Baina guk ez ditugu kontu auditatu batzuk. Ez daukagu zoru finko bat guk ere esateko efektibamente guk egiten ditugun kalkuluak zuzenak dira. Ez daukagu. Eta daukagun feedback bakarra, da momentu batean, 114.000 euroko kontratu hori ateratzen denean, enpresa aurkezten dela. Hori, bada input bat. Beste input bat da perituaren txostena. Baina poko mas. Eta orain zergatik ateratzen dugu 300.000 euroko txostena? 300.000 euroko aurrekontuarekin zera? Ez dugulako desertu geratzea nahi, inola ere. Ez dugulako inola ere desertu geratzea nahi. Eta esaten dugu, atera dezagun kantidade handiago bat, eta ikus dezagun ere merkatuak non jartzen gaitun. Ikus dezagun merkatuak non jartzen gaitun. Baina zergatik irauten du kontratu berriak ateratzen, ulertzen degulako reekilibrioaren analisi horretan, ados jartzeko gai baldin bagera, gai izango garela lizitazio hori prezio onargarri batean eta ajustatu batean ateratzeko. Eta hori da logika. Eta inola ere espero ez deguna da, ados gaudenean enpresa eta udala adostasun batera iritsiko garela, ze hori da adosten dan hau da baino lehen enpresarekin, que vamos a darle a esto una solución integral y que nos vamos a poner a ello. La última reunión es antes de verano, eta uda ondoren dauden bilerak suspenditzen ditu enpresak. Azarora arte. Azarora arte suspenditzen ditu enpresak bilera guztiak. Abenduaren 3 esateko badoala. Sanaet. Ingenuak izan gea, cuando hablaban de la solución integral, uda aurretik, ¿les creímos y no les teníamos que haber creído? Pues quizás, pues no sé, ez dakit, baina, hori da gutxi gora berako azalpena, eta ni prest nago hemendik aurrera ere, azalpen gehiago eman behar badira emateko. Gaiakin bukatzeko, Guk ez dizugu ez galdetu, ez genekigulako ze puntutaraino iristen zan egoera. Esan nahi dut, gu jakin izan bagenu, ze egoeratan aurkitzen zan dena, noski batzorretan ematen dian azalpenak ez baldin badia egokiak ikusten zuri galdetuko zen genizula. Baina noski guk hori ez dugu jakin. Eta bestetik, gaia hain larria baldin bazan, eta ja inpotoloa zela ikusten baldin bazenuten, zuk ere adierazi zeniguke ze egoeratan zegoen prozesu guztia. Esan nahi dut, guk ez baldin badakigu ze egoeratan dagoen prozesua, zuk ere bazen eukan guri adieraztea, jakinda batzorretan galdetu izan degula gaiaren inguruan. Eta kudeak eta txarraz dugu esaten ez zaletelako akordio batera iritsi enpresarekin. Ez zutelako negoziazio hortan
arrakasta lortu momentu hau arte. Baizik eta 9 hilabetetan luzatu delako egoera hau. Esan nahi dut, 9 hilabete pasa direlako plego berriak atera arte. Hortan oinarritzen dugu gure kudeaketa txarraren iritzi hori. Eta, baina azaldu diguzu, zergatik dian 300.000 euro, eta lehen ozian 114.000 euro, baina orain arte eman dizkiguzun, momentu enten eman dizkiguzun azalpenak, ez dizkigute orain arte eman, hori ere, esan beharra dago. Orduan, agian, lehen esan dugun bezala, lehenago hitz egin izan balira gauzak, informazio gehiago eukiko genuke, eta lan egiteko beste modu bat egongo litzateke. Besterik gabe. Eli, ados nago, baina larritasun egoerarena hasten da, reekilibrio baten negoziaketa niretzako ez da larritasun egoera bat. Da, negoziaketa bat, enpresa batekin, ari garena bideratzen, gure ustez, ari garena, ez daude elkarrezketak ez apurtuta, ez dago, negoziaketa bat da, con sus más y sus menos, baina negoziaketa zabalik dago eta bi aldeak harremanetan daude. Niretzako hori ez da, bozeramaileen batzorde batera, eramateko adinako larritasuna duen zerbait. Noiz eramaten dut nik hau bozeramaileen batzordera? Abenduaren 9, 9 da edo 10? 10, abenduaren 10ean. Noiz sartu du enpresak idatzi bat esanez badoala zeinetan denok hartzen dugun kontzientzia egoeraren larritasunaz? Pues abenduaren 3an, eta abenduaren 10ean bozeramaileen batzordean ez dezue zuek galdetzen gaiaz, nik eramaten dut gaia. Bakatu adierazte, baina ez dugu galdetzen gaia, ze aurreko egunean izandako batzordean adierazi zitzaigun bihar bozeramaile batzordean hitz egingo dugu kiroldiko gaiaren inguruan. Perfecto, baina edozein kasutan, abenduaren 3an guretzako larritasuna hasten da abenduaren 3an. Larritasuna, Osea, bestela daukaguna da kudeaketa bat abordatu behar deguna, eta egiten ari garena gure gobernu talde gisa daukagun arduratik, baina ez zaigu iruditzen bozeramaileen batzordera eramateko moduko gai bat. Abenduaren 3an bai larritasuna sartze zaigu, eta abenduaren 10ean bozeramaileen batzordean dago gaia. Bueno. Matizar alguna cosa. Realmente me resulta un poco... En otros casos igual puede ser debatible, pero en este caso en el que he enumerado los meses en los que hemos preguntado en la comisión, me resulta un poco incluso ofensivo de que se nos diga que por qué no hemos preguntado en la Junta de Portavoces. Es decir, si se nos dijera es que no habéis preguntado en las comisiones, ¿por qué no habéis preguntado en las comisiones? Pero habiendo preguntado tantos meses y habiendo incluso leído algunas de las contestaciones que hemos recibido, que son todas las mismas, mes tras mes, y yo llegaba a un punto en las comisiones en que incluso nosotros nos empezábamos a preguntar a ver hasta cuándo se iba a tener a la empresa en una prórroga forzosa, porque se dice que esto la empresa no se puede ir, yo ahí no sabría decir si se puede o no se puede ir, pero entiendo que esto tendrá una temporalidad. Tú no puedes tener a una empresa en una prórroga forzosa sine die hasta que se decida sacar esa licitación. Y luego del tema del reequilibrio económico, yo es que no entiendo de verdad qué tiene que ver con el tema que estamos hablando. O sea, lo ha comentado. O sea, por un lado está la negociación del reequilibrio económico y otra cosa está el tema de la licitación. Yo no entiendo por qué se mezcla una cosa con la otra. O sea, la licitación había que haberla sacado ya, después de que se quedara desierta el tema. No entiendo qué tiene que ver de verdad con el tema del reequilibrio económico. Nik uste dut azaldu dudala zein izan dan binkulatzeko motiboa. Nahi baldin badezu hitz egingo dugu lasaiago. Edo zein kasutan, eta joan zaitaria. Ez aria joan zaidala, barkatu. Bai, bueno, edozein kasutan, eretzat arazoa ez da kontratu prorrogatu batekin egotea. Bai, hori administrazioaren baitan ez da salbuespena inola ere. Bai, ez da salbuespena inola ere, inola ere. Osa, niretzako larritasuna ez da hori, eta larritasunaren fokoa niretzat ez dago
ala beharrez derrigortutako zera luzapen horretan. Grabedadea, bai, dago enpresa horrek egingo duen ilegaltasunean. Hor dago grabedadea. Eta hori da egoera larri batera eramaten gaituena, ez prorroga forzosoa. Gustatuko zaigu gehiago edo gutxiago formula bezala, bai? Baina larritasun egoerara eramaten gaituena ez da prorroga forzosoa, oso garbi geratu da dila. Bueno, honekin amaitutzat emango dugu gaurkoa, bintzat eztabaida. Eta esandakoa bozkatzera pasatuko gara, eta jasota geratzen da kezka, jasota geratzen da baita gaurko erabakiak edo gaurko proposamena ona ekarri eta bozkatu beharrak sortzen duen ezinegona, eta ulertzen dut, datozen egunetan ere, harremanetan egongo garela eta saiatuko gara ematen ditugun urratsen edo gertatzen diren egitateen inguruko informazioa partekatzen, bale? Beraz, bozkatzen duguna da kirola instalazioen zerbitzu publikoak kudeatzeko moduaren aldi baterako aldaketa baldintzatua edo prebentiboa, bai? Aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak, 12 aldeko eta 9 abstentzio. Galdera eskarietan, bada zerbait? Ai, ama. 11. puntua, ez da? Txertatzea. Aipatu dugun bezala, planteatzen dena da ondorengo proposamena 2022ko ordenantza fiskalen hasierako onespenari buruzko 2021ko urriaren 26ko udalbatzaren osoko bilkuraren erabakia aldatzea bigarren puntua ezabatuz. Eta horrela dio bigarren puntu horrek, parte indargabetzea kirol instalazioak erabiltzeagatiko tasa arautzen duen ordenantza fiskala zerbitzuen administrazioen makina bidez kudeatzeko zerbitzuei dagokien. Kasu honetan, aipatu beharra daukagu, zerrendan sartu ez dagoenez eta planteatzen denez, esazko mozio batean arrazkabitua, Romaren 49 eta 74. artikuluan baitan, proposamena aurretiaz urgentzia berretsi behar dela, gehiengo osoz, gaia eztabaidatu aurretik. Jaso dizute, alkatearen justifikazioa presa horren inguruan, adierazi dugu lehen, zein da, justu, gogorarazi, gaurko udalbatzar osoko bilkuran gai hau eztabaidatzea, presazkoa dela, 2022ko ordenantza fiskalen aldaketaren hasierako onarpenaren aurrean, jende aurreko epean gaur amaitzen dana, alegaziorik aurkeztu ezean, hasierako onarpena betiko onartutzat geratuko litzateke, esan dugun bigarren puntu horrekin, eta orduan ez duen duke urtarrilaren batetik aurrera kobraketarik, gauzatzerik izango duen duke araudirik indarrean edukiko hortarako. Orduan, presazko izaera hori berretsi beharko litzateke lehenik eta behin, puntuan zehazki sartu aurretik. Beraz, presazko izaera berresteko bozketa egingo dugu, bai? Aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak, 15 aldeko bozka eta 6 abstentzio. Beraz, orain puntua landuko dugu. Gaur bertan, ordenantzak aldatzeko erabakia behin betikoa izango da, aldaketaren testu osoa Gipuzkoako aldizkari ofizieran argitaratzen denean, eta argitalpen hori 2022ko urtarrilaren batean baino lehenago indarrean egon behar du, data horretan sortuko baitira hainbat zerga eta tasa. Zerbitzu hori ematen duen titularraren balizko aldaketak, aurreko puntuan onartu dugunaz, aldi baterako bada ere, kirol instalazioen erabiltzeak ordaindu beharreko tarifen izaera aldatzea ekarriko luke,
2022ko urtarrilaren batean indargabetze partzial hori indarrean jarriko balitz eta aldi berean udala bere gain hartuko balu aldi baterako bada ere zerbitzu horren zuzeneko kudeaketa ematidadunak bertan bera uzten dulako zerbitzua, ez litzateke izango erabiltzailea zerbitzu hori emateagatik ordaindu beharreko tarifak arautzen duen araudirik. Ikusita zerretako teknikariaren eta diruzainaren txostena, zuzenbide oinarria kontuan edukita, Ogasuneko delegatuak egindako erabaki proposamenari, diruzainak espedientea jasotako akordio proposamenari emandako adostasuna ikusita, udalbatzarrari proposatzen zaio, lehenengo 2022ko ordenantza fiskalen hasierako amespenari buruzko 2021ko urriaren 26ko udalbatzaren osoko bilkuraren erabakia aldatzea, goian adierazitako bigarren puntua ezabatuz, horrela dio, izenburuan esan dugu bezala, partzialki indargabetzea kirol instalazioak erabiltzagateko tasa arautzen duen ordenantza fiskala, zerbitzuen administrazioak idabidez kudeaketako zerbitzei dagokienez, eta bigarren, eta akordio horren ondoriozko, aipatutako ordenantza fiskalak aldatzeko proposamenari erantzitako eranskina aldatzea, aurreko puntuan xedatutakoaren arabera. Eskerrik asko nago. Norbaitek zerbait esan nahi du? Bozkatzera Bozkatzera pasatuko gara. Aldeko bozkak. Kontrakoak. Abstentzioak, 12 aldeko bozka eta 9 abstentzio. Eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko batez ere azken puntuak bideratzea ahalbidetzeagatik. Eta, barkatu? Eta galdera eskarietan zerbait baldin badukazu, da momentua. Eskerrik asko eta ongi izan.